Bai. Kaixo, egunon? Ondo entzuten zaigu? Bai, probatuko dugu ez akoplatzea. Bai, ondo? Ondo? Bai? Bai, 1, 2, 3, 4. Bai, ondo orain? Ea orain, bai? Bai, piztuta daukat, baina, bueno, akoplatzen bada bestela mohituko geha aurreaxiago, bafletik aurreago, bai? Bueno, ongi etorri, lehenik eta behin, gaur dena komentatu dugu berdina, ostirala, eguraldi ederra, beraz, astea amaitzeko aukera proposa, ze oso interesgarria izango da gaur hemen entzun eta ikasiko ditugunak, ezta? Empatia ekonomia, 2026 jardunaldia hasiko dugu, gaurkoan, urtero egiten dugun bezala. Oarsoaldearen egoera ekonomiko eta sozialarekin guztiz konprometutako ekinbidea da, ia eski ezaguna duzuenez hemen zaudeten askok. Eta enpresetan talentua nola erakarri, euskaratu, garatu eta mantendu dezakegun ulertzea izango da urtengo jardunaldiaren helburu nagusietako bat. Aldaketa sozial eta demografiko bizkor eta sakonen ondorioz, gero eta galdera gehiagori erantzuten alegin behar dute enpresek, ez da, alegin hori egin behar dute. Galderak egun gero eta sakonagoak direlako ere. Enpresa askoren eguneroko martxan lehen lerroan dauden zalantzak eta erronkak plazara ateratzen da gaur gure asmoetako bat. Eta erantzunak bilatzen ahalegintzea horretarako, aurten gauza berri badaukagu, hemen atzean, ezakit aukera izango duzuen QR-arena ikusteko. Bale, eskertuko nizueke, denoi posible baduzue, QR-ari argazkia ateratzea eta horri izango duzue aukera zuen ekarpenak, hausnarketak, edozein gauza dalakoa sartzeko eta gero gure helburua da hori denak jasotzea eta horrekin gero lanketa bat egitea eta gero zuei bideratuko zaizue ostean ez gaur, baizik eta lanketa bat egin ostean, beraz asko eskertuko genizueke zuen ekarpentxoak. Hemen gero, askotan gogoraraziko dizuegu goizan zehar, oso astunak izango geha hortan. Nerea? Bai, eta, bueno, naroak hasieratik esan duen bezala, gaiaren aukeraketak erabateko zentzua du, ze euskara da lanean eta komunitatean errotzeko bidea. Eta lanean errotzea zer da, ez da soilik enplegu bat izatea da, enplegu horretan mantentzea, irautea, da taldekide sentitzea, lankodeak ulertzea, dinamika batzuk jarraitzea, eta aldi berean, zer da errotze soziala, komunitate baten parte sentitzea, ez bakarrik langile izatea, baizik eta behar bada uzokide, edo lurraldean errotzea, ezta? Eta hizkuntzak balio du horretarako lotura gisa. Eta noski, balio du etorkizunari begira. Badelako lan errotzean eta errotze sozialean zubilanak egiten dituen kontu bat, eta beraz batzen gaituen elementu ukaezina. Eta beraz hasiera emango diogu jardunaldi hauei, zuek pixka bat jakiteko bi bloke nagusitan beriziko dugu hau, tartean atxedentxo bat egingo dugu, eta gainera mokadutxoa dago, eta tartean... Mokadutxo entzun bai. Boligrafoak ateratzen dira airean. Handik eta hemendik arbasoak eta aldekoak entzungo ditugu. Ze musika egiten dakite eta gainera magia egiten dakite eta bueno, ikusiko dituzue. Goiz polita pasako dugu beraz, ongi etorriak denak eta gozatu.
Hori da, bueno, ikusi duzu, hasieratik gabiltza eta noski, dena euskeraz egingo dugu, gaurko jarduna, hortan ez bairik ez da. Beraz, hastera goaz jardunaldi berezi hau, badakizue, Oarsoaldea Garapen Agentziak luze eta sakon antolatzen duen jardunaldia dela, lan asko dauka honek atzetik, beraz, eskertzeko berei ere, noski nola ez. Enpresentzako adibide, eredu baliagarri eta praktika honen bidez, euskaraz hausnarketarako eduki interesgarriak lantzeko eta elkartrukerako aukera paregabea eta nereak esan den bezala, gero tartetxo bat izango dugu ere, mokadutxo bat hartzeko eta mokadutxo hortan gauzatxoak ateratzen dira, ezta, eta hitz egingo ditugunaren da entzungo ditugunaren gauzak hausnartzekoak ere. Baina, orain hasteko, beste hemen Aizpea Otaegi Mitxelena, Errenteriako alkate eta Oarsoaldea Garapen Agentziaren lehendakariari emango dugu hitza, beraz, Aizpea zurea da hitza. Bueno, egun on guztioi eta ongi etorri, batetik Agustinak zentrura eta bestetik empatikonomiari buruzko Oarsoaldeko Garapen Agentziak antolatzen dituen 5. jardunaldi hauetara. Egia esan, empatikonomiaren kontzeptua nolabait gurera ekarriz eta jardunaldi hauetara ekarriz, inguruari eta ingurukoei begiratzen dion ekonomia eredu bat eraikitzeko aleginari ekarpena egin nahi dio Oarsoaldeak, eta egia esan aurreratu dan bezala gaurko jardunaldi hauen nolait funtsa edo kokatu da, pixka bat euskerak bai komunitatean eta bai lan munduan txertatzeko joka dezaken rol horren garrantzian edo, ez? Eta egia esan orain jardunaldi hasi aurretik aipatzen genuen, ez dugula testuinguru erraza bizi, nahiko testuinguru iluna eta zabarra, ez, bizitzea tokatzen ari zaigu, eta egia esan lan munduan euskara txertatzeari dagokionez ere, pentsa, ez, ze testuinguru bizitzen ari garen, eta Errenterian bertan azken egunotan, kudeatzea tokatu izan zaiguna, ez da. Hain justu, errekurtsoa edo elegitea aurkeztu diotelako, udalean 25 administrari plaza sortzeko edo plaza betetzeko egindan deialdian hizkuntza eskakizunaren atalari, ez da. Beraz, hori da bizi dugun testuingurua eta hizkuntzak ere bizi du, ez? Euskerak ere bizi du testuinguru zabar hori, baina gaur hemen bereziki gaude nolabait bestelako bulkadei leku egiteko, eta bestelako bulkada horien testuinguruan aipatu nahi nuke, ez? Ez dela hilabete adibidez, leku ona fabrikan, 300 lagunen aurrean, gizartearen moneta bezalako proiektu bat, gure eskualdean aurrera ateratzeko ekimena aurkeztu genuena, ez? Ekimen soziala, herri ekimena, herritarrek beraiek proposatu eta eraikitzen ari direna, eta bestelako harreman ekonomiko batzuk proposatzen dituena, harreman ekonomikoak tokikotzeko apustua egiten duena, justizia sozialari, hizkuntzari, beren erdigunea eskaini nahi diena, eta beraz, horrela bizi gara, ez? Testuinguru ilun eta zabar batetik, baina bestelako bulkada bat ere duten proiektu ez inguratuta, eta nik uste dut gaurko empatikonomiako jardunaldiek hori izan nahi dutela, bestelako bulkada bat dakarten proiektuen erakusleio eta proiektu horiei buruz hitz egiteko abagune bat, ezta? Eta uste dut hori dela itxaropena eraikitzeko modua, eta beti esaten dut itxaropena eraikitzea ez dela itxarotea edo zain egotea, baizik eta modu kolektiboan eta aktiboan itxaropena guztion artean eraikitzea. Beraz, hori espero dut, gaurkoak balio izatea, guztion artean itxaropen hori eraikitzeko eta hemendik itxaropentsu ateratzeko. Beraz, baliagarri eta berazgarri izan da, dira eskerrik asko. Eskerrik asko Aizpea, eta esan bezala musikare lagun izango dugu eta horretarako ditugu Arbasoak taldeko Andoni Martínez de Ustaran eta Sebastián Ustarroz. Argentinako eta Euskal Herriko doinuak biltzen dituzte, folk doinuak egiten dituzte oroar, eta jada holtzan ditugunez, zuena da hitza esan behar nuen, baina ez, zuena da musika. Eskerrik asko.
berriro itzuliko bali, iragan denbora rotza, berdin kontsuminezake, bainila goxo artean, itxaso urrun batetan, irudimena galdurik, udaberriko euritan, larrozak pizten ikusiz, osaba komertzianterik, ez nuen izan Habanan, pianorik ez zegoen, bizi nintzen etxe hartan, neskatzen puntilla finak, udako arratsaldetan, errosario santua, neguko gela hotzean. Espainie gordetzen dute, Espain guztien gustoa, deziozko otzikara, etxipenaren tamalez, gaua zenatan dakuztan, kontzientzia bilutxi, badoa zordu geldiak, gogorapenen egalez, jaio ginen bizigera, ez dugu ezer eskatzen, itxasontzia astiro, kaiatik ari da urruntzen, Antillak zintzilik daude, argazkien paretetan, karta bat idatziko dut, norbaitek erantzun dezan. Algarak entzuten ziren, Habanako putetxetan, abaniko dun mulata, gauari aiz egiten, musiken aiden agiek, odola erretzen zuten, jaio ginen bizigera, ez dugu ezer eskatzen, itxasontzia astiro, kaiatik ari da urruntzen, Antillak zintzilik daude, argazkien paretetan, karta bat idatziko dut, norbaitek erantzun dezan. Eskerrik asko, egunon. Eskerrik asko. Bueno, Habanera politxa entzun eta gero, Andoni Sebastian, nik uste pare bat galdera botako dizkizuegula. A ber, ba. Jakiteagatik, bi argentinar euskeraz kantatzen, noiz sortu zenuten taldea? Euskal Herrian zinetela, Argentinan? Arbazua taldea bezala hemen, Euskal Herrin, baina, bueno... Formalki. Bai, elkarrez hautzegea txikitatik, gure herrian sekulako Euskal Etxea handia dakau, Nekotxea izena du herria, eta, bueno, txikitatik elkarrez hautzegea, 3 urtetik, ja, azte ginean Euskal dantzak iten, Euskal Etxean, eta holako
ariketak eta gauzak asko gure Euskal Etxean, eta gero honea etorri ginenean bizitzea, erabaki genuen, venga, guazen, holako. Hori da, ja Argentinan abesten genuen euskaraz, baina fonetika. Fonetika, ez genekin zer ez eta hemen ja, gutxi gora ni oraindik gauza batzuk fonetika, ze baina espertoa da, baina, bueno, hemen sortu genuen. Harrigarria da guretzat, euskal izunak geanak jaiotu entzutea fonetika, baina, bueno, justu ez, bikain, oso ongi. Baina Argentinan esan duzu ikasten nola, hasten da, badakigu diaspora, Euskal Herriko diaspora guztien marabila bada, hori badakigu. Zenbat euskaldun esaten dugu beti herri txikia gara, baina ze banatuak, ez da? Zergatik euskara arbasoetatik jakimina zer? Bueno, bai, hoxe, Euskal Etxean txikitatik jaso genuen hori Euskal kultura. Euskal kultura, eta bai gure arbasoengatik, gure bere kasuan bere aitxaengatik, hemen guazan, nire berratxonak hemen guazian. Euskeraz, euskera ikasi genuen, bueno, nik behintzat, hemen Euskal Herrin, ez geneukan han euskerako irakaslea, eta gaur egun bai, badaude euskerazko irakasleak, eta baita ere aukera kasu unibertsitatea jutea eta ikaste aukeratzea, hizkuntza bezala ikasteko, baina, bueno, gure kasuan justu hemen, etorri ginen Euskal Herria eta lehenengo unetik... Entzunda genuen, eta bai, Euskal Etxean musikanatik, edo igual pertsona batzuk hitz egiten zuten, baina ikasi hemen biak. Bai, Euskal Herrin. Eta kontatzen dezuen moduan ematen du erresa izan dela, ausartuko nintzatik esatera behar bada beti ez dela hain erresa izan, oztoporik edo ikusi dezue bidean? Oztopo, ez gutzak, maite dugu euskal txikitatik euskal kultura, orduan, erronka bat bezala, bueno, itzein zuen ere, bai. Bai. Bueno, ez que ni ez dakit hainbeste ez. Fama hundia dakabo Argentina errakizte. Hori da, ni oraindik, gaztelaniaz hitz egiten dut asko, baina euskaraz oraindik dirudit formala eta isilia baina. Erronka egon dia, egon zian, baino nik uste, nire ustez, da modu hoberena ezagutzeko kultura bat, eta jakiteko nun zaude, ze herrin zaude, modu hoberena relazionatzeko, behaien hizkuntzan, ez da? Nire batzuan izan zen momentua, pentsatu nun digo, orain izango da, bestela, pertsona batzuk ikasten dute Argentinan, niretzat zen ezinezkoa. Orain, Hernanin, bizi naiz, aprobetxatuko dut, nire ilobak euskaldunak dira, orduan dugu, haiekin hitz egiteko, eta horregatik hemen, eta hori izan zen bultza bat, handia. Bejonde izuela. Ezkerrik asko. Eta antxalo bat merez. Ezkerrik asko. Ez zoriontsu egingo zenuten abanela Argentinar kurtsuarekin. Espero dugu, bai. Mila esker. Gero jarraituko dugu zuekin ere, baina orain aurrera egin behar dugu urrengo gonbidatuarekin, eta eskatuko nioke, mesedez, Jasmin Chris Mansredi, ona etortzeko, Jasmin. Bai, orain gozu bakarrik, baina lasai, Bai, isuri hemen, nahi dezulekoan, hemen txer mikroa ekarriko ditut, isuri nahi dezulekoan. Bueno, Jasmin Chris Mansri, ez dakit oso ondo esan. Bai, bikain. Bikain. Marseillan jaioa, Okzitanian, bere gurasoak Algeriakoak dira, baina handik joan behar izan zuten bizitza. Itzultzailea irakaslea eta telebista aurkezlea zara. 2019an Iruñera etorri zinen bizitzera eta euskara ikasteari ekin zenion, zuk ere? Egun beste mila gauzen artean, Labasarearen komunikazioaz arduratzen zara. Bueno, Jasmin, izugarria, kurrikuluma, 7 urte daramazu hemen, eta etorri bezaila ester, zuk ere esan zenun, euskara ikasi behar du? Bai, maiatzen ospatuko ditut justu 7 urte, esan behar duen hilabete ez, 7 urte ja Iruñan, Nafarroan, eta bai, iritsi nintzenean, uste dut, enduela asko pentsatu, izan zen, besterik ez, aukera sortu zen, ez, haikan sortzeko bazu zenean.
Aipatu behar dut ere, justo lehentxoago aurreko urtean, bizi nintzela Galizian, eta Galizian gauza bera egin zen. Iritsi bezain pronto, pentsatu galego ikasi behar dut. Orduan, kasu honetan, euskararekin ez zegoen zalantzarik, esan dut, ikasiko dut euskara. Eta esan, iritsi nintzen maiatzan, eta kurtsoa amaitzen da, maiatzan. Orduan, iritsi nintzenean, esan ziaten, ez du merezi, izen emateaz, berehala bukatuko da kurtsoa. Ez, baina nahi dut. Gehatzen dira 2 aste. Apuntatu nintzen, egin ditut 2 aste horiek, eta berehala jo nintzen barnetegi batera, 2 asteko barnetegi batera, Formoan, Gernika ondoan, eta hori izan zen, murgiltze osoa. Labasarean komunikazioa daramazula esan dugu, gainera abiatu duzue Ongietorri Iruñera deitzen den egitasmo bat, gustatuko litzaiguke jakitea zer den proiektu hau. Bai, Labasarean, pentsatzen dut, pixkat mundu berean zabiltzaten ez, zagutuko duzu zer den Laba ez, Iruñan sortu genuen espazio bat, baina ez da bakarrik espazio, baizik eta proiektu bat, nolabait euskara erdigunean jartzeko, literalki, Gazteluko plazan dago. Eta Laban bertan egiten diren 1000 gauzen artean, erabaki genuen sortzea ziklo bat, topaketa ziklo bat, Ongietorri Iruñera izenekoa. Zer egiten dugu, bertan sortzen dugu kuadria bat, bertakoekin, iruindarrekin, nafarrekin eta kanpotarrekin. Kanpotarrekin ni sartzen naiz, adibidez. Sartzen dira baita ere migranteak, sartzen dira errefuxiatuak, horietako asko ere dokumentazio hori gabe, zoritxarrez, gaur egun, eta egiten duguna da pixkat hurbiltzen garela euskarara. Ez ditugu klaseak ematen, ez da gure asmoa, gu ez gara euskara irakasleak, hortarako daude eskolak, baina bai egiten dugu, bai hizkuntza eta kulturarekiko atxikimendu hori, ez? Orduan elkartzen gara, hilabetean behin, nolabait ulertzeko non bizi garen, ze hizkuntzetan bizi garen, eta esan aurten ospatzen ari garen 2. edizio oso ongi joaten ari dela. Horrekin batera ere, egiten duzue Iunein Fundazioarekin elkarlanean eta Nafarla Sarerekin egiten dituzue Ostalaritzarako formakuntzak guztiz doakoak ere, esan dezun bezala, euskara irakasten hortan badaude, inon egiten dezuena da praktikotasun hori martxan jarri ez da. Bai, eta hori egia esan oso harro gaude, zeren formakuntza hau sortu zen Nafar gobernuarekin batera, baina izan zen Labatik bultzatutako proiektu bat. Hau da, obra bat egin genuen iaz, eta Labako ate berriak zabaldu ziren pasaden irailean. Baina aurretik, erabaki genuen, Nafarroan beste realitate batean bizi gara, oraindik hizkuntza ez da guztiz normalizatua lurralde osoan, badakigu, eta horregatik hainbat hutsune daude euskaraz betetzeko, eta pentsatu genuen aukera da gure aletxoa egiteko, ez? Orduan zentzu honetan Nafar gobernuarekin egin genuen, sortu genuen formakuntza hau da, formakuntzatik ostalaritza euskaraz pasatzen diren pertsona guztiek, bazeukaten aseguratua edo, lanpostua gero aritzeko Labako tabernan. Eta hori guretzat izan zen, ospatzekoa. Aberasgarria zuk esan beharrekoa eta oraindik gurekin nahi zaitugu, baina gonbidatuko dugu baitaren Mamadou Sarra Diame, hemen daukagu, Senegaldarra da bera, Marfafakon jaioa, arotza eta arraunlaria da oraintxe, baduka mikrofona. Ondarrara iritsi zen 2018 urtean, eta kalean ikasi zenuen euskaraz. Egun hemen gertu bizizara, Oiartzunen, zuretzat euskara ikastea naturala izan zen Ondarroan? Kaixo guztioi, bai, naturala izan zen, ze justo iritsi nintzen Ondarrun, eta aurrengo egunean jo nintzen nire anaian lantokian, eta nire anea sukaldeko nagusia eta bigarrengo nagusia behain arten euskaraz hitz egiten zuten, eta nire aneakin erderaz. Eta galdetu nion anaia, ze hizkuntza oso berezia iruditzen zian, baina politxa. Eta galdetu nion, hauek ze hizkuntza idea eta izan zen euskaraz. Eta izan nion, zeba zurekin erderaz egiten dute, eta behain arte euskara eta aneak izan zin
oso zaila dela ikasteko beak ezakin. Eta esan nion nik ikasiko. Eta ez zian baizea. Ondik ezakizu gazeleraz eta euskeraz ikasi nahizu eta esan nion ikasiko. Eta pues, txanjo nintzen egun bertan, sartu nintzen App Storen eta bilatu nuen frantzesez zertzeko, traduzitzeko euskaraz. Eta pues, hortuk hasi nintzen ikasten pixkanak. Gainera ez da pixkanaka da ondarrun. Bai, batzutan kostatzen zen. gaina ondarrutara oso euskara itxia da, eta hori bai. Palo elektriko eta olako geltzuten ditugunean oraindik ere hori txantxetan da, zoragarri. Mamadu, ze oztopo nagusi, ze egia da, ez da lehen ere galditu dioen bezala Sebastian eta ematen du, erreixa izan daitekela, baina ze kontzientzia maila ez da, herri honetan nago euskara ikasi nahi dut, eta ze oztopo izan dituzu ere. Oztopoak como tal ez nuke izango oztopoak, baina justo iritsita hasieran ikusten duen ondarrun oso ere euskalduna da, jendeak pereza egoten zaie beste euskuntza ikitea, eta hori oztopoa zen jendeakin komunitatzeko zaiten zian hasieran, eta baina oztopo oso bezala ez nuke izango oztopoak. Kurioso iruditu zait, esan dezu, anaia sukaldaria dela eta berak ez du euskara ikasi edo ez du behar izan, behar bada igual giroa etzen hain aproposak, kontzientzia ez hain handia. Beak esan zen... Mamadu jarri, streaming bidez ari gara edatzen da horregatik jendeak onentzuten. Beak esan zen, euskaraz hemen bakarik egiten da, eta nola Espainia mailan gaude, bere irizia bezala, lehenengo gazteleraz egitea, eta baina, bueno, nik ikusi nuen ondaroko jendea ze ilusioa egiten zitzaien kanpotarrak ikusten zen euskara zenik justo hasieran ja hasi nintzen izako zen. Bi izak kasi nuen traduzitu nuen eta jendeakin kaixo egun hon eta hori soltatzen nuen jendea krisone ilusioa ikusten zitzaien aurpegian. Eta hori esan nion anaia hau garrantzitsua ikasteko eta ikasiko. Eta hori, baina beak ez daki, ez nuke izango ez dulako nahi. Nik igual pixkat erreztasun hori badakat hizkuntzak ikasteko, eta hori, baina beak ulertzen du. Gauza ez dula ez egiten, baina ulertzen du. Hemen ikusten duzuen Mamaduk, Euskal Irratian elkarrizketa bat egin zioten, eta 1 milioi bat pertsonak ikusi zuen bidalizatu zen topera, esagerazio bat. Famoso, ja. Nola hartu zenuen hori 1 milioi bat ikeragarria da? Pizkat aritizian zen, elkarrizketa egin nunean ja azuen zitzen, egun batean ez nazuen zen, eta de mugikora hartu nituen, eta Krison Instagrameko mezu bat batzuk ezatuen hau zer da, eta zartu nuen, eta bideoa ikusi nuen. Eta egun osoa jendeak bialtzen, eta hori baino, bai, ari gari hori zen zian, bai. Orduan anaiari zuk esan zenion, ez da, bai zera. Begira. Eta esango diogu etortzeko mesedez, Iñigo Arrieta Gonzalezi, Gasteizen jaioa da bera, enpresen zuzendaritza eta administrazioa ikasia, 2007tik EIKA kooperatiban dago eta 2019tik bertako presidentea da. Eta, ongi etorri, Iñigo? Eskerrik asko. Zu EIKan bertan euskaldun duzinen ez da? Gainera 3 urtean? Hori da, egun on guztioi eta eskerrik asko gonbidapena luzatzeagatik. Bueno, nire ibilbidea desberdina da, baina be kuriosoa, ni Gasteiztarra naiz, Gasteizen dana erderaz egiten nuen, eta nire ama hizkuntza eta nik ez nuen ikusten beharrik euskara ikasteko. Baina batean mugitu nintzen Gasteiztik Durangora, eta gero Durangotik mugitu nintzen, jauzi nintzen Mondragoneko kooperatiba batean. Baina jauzi al nintzen beste leku batean, baina Etxebarrian, Lehartibain kokatuta, Ondarrutik nahiko gertu. Eta han ikasi nuen lehenengo egunetik han euskara beharrezkoa zala. Irakatsi zidaten, hemen lan egin nahi baduzu, euskara beharrezkoa izango dela. Eta anekdota txiki bat, kontratututa zauz, lehenengo egunean, jo nintzen horra, eta ordenagailua
piztu nuen eta dan euskeraz. Eta jo nintzen informatikoaren gana, eta barkatu baina hau dan euskeraz, eta jarri erderaz, ez oker zabiltza. Ez hemen euskeraz egingo dugu. Orduan, bueno, baina lehenengo egunetik jasotzen dituzu gauza txiki batzuk. Orduan ulertu nuen, bueno, hemen euskara ikasi beharko dut. Eta jaso nituen, pioa laguntza. Eta orduan oso eskertuta nago ikarei esker gaur egun egin dudana, ez? Zergatik, lehenengo egunetik, errastasunak euskara ikasteko, niretzat hori izan zen barnetegi bat, baina ibilbidea gogorra da. Lehenengo egunetik zu juten zara jendearen gana, euskara ikasi nuen, baina ingelesa bezala. Eta niretzat enpresa ikasita, niretzat garrantzitsuena zen ingelesa ikastea, euskara baino. Baina batean heltzen zara leku batera non irakasten dotzue, zein dan garrantzitsua. Eta ze garrantzia daukan hizkuntza eta ez da bakarrik hizkuntza. Kultura, ez dakit, gure grina, eta hori ikasi dut, Lehartibaiko grina, hor dago. Orduan, oso eskertuta, baina fokoa ipiniko nuke, Jasminak eta Mamaduk esan dauen bezala, kontzientziazio puntu horretan. Kontzientziazioa hartu arte, eikan jende desberdina jauzi da nire moduan, eta ez du eraman ibilbide berdina. Orduan, momentu batean zeo zer piztu behar da. Eta bakoitzak ez badu egiten kontzientziazio puntu hori, ez hori ez aurrera. Naiz eta enpresak baldintza berdinak eskaintzea pertsona guztia. Orduan, pentsatzen dut, bakoitzak ibilbide bat behar dugu, eta hori moldatu beharko dugu pertsonekin. Eta enpresek egin beharko dugu esfortzu, jarraitu behar dugu esfortzuak egiten errastasunak jartzeko, baina nire ustez kontzientziazioa pizteko bebai. Jasminek esan dauen bezala, ez bakarrik kanpotarentzat, euskaldunorentzat. Eta batzutan kostatzen zaigu euskaldunoi euskeraz zaintzea eta euskaraz praktikan jarritzea. Inigo, esan duzunan arira, enpresara joan zinenean, lehenengo anekdota hori, ez da ordenadorearena. Gero, lankidekin eta enpresak bertan zurekin izan zuen jarrera eta esan duzu, lagundu zizutela asko ez dakizek. Hori nola gauzatzen da? Ze askotan esaten da, enpresak lagundu dit, nola? Suposatzen dut, euskeratze bide hori geldoa da, ikusten dago oso urte gutxitan ikasi duzuela, beraz geldoa da kakotxe tartean. Baina nola izaten dira lehenengo egun, aste, hilabete horiek? Suposatzen dut ere barrera handiak egon direla, beldurrak, denetarik? Bai, esango nuke, hasieran gogorra izan zala, eta hori esan behar dut, niretzat gogorra. Erderatik etorrita leku batera euskalduna eta zuk erderaz egiten, eta beste batzuk euskeraz jarretzen zuen. Eta nik nire buruan esaten nuen, nola izan daiteke? Ostia, badakite, nik orain ez dudala menperatzen euskera, eta hala ere jarraitzen da euskera. Orduan hasieran gogorra, batzuekin, eta gainera baitut 3 pertsona irudikatuta, ta. Gaur egun, eta jo nintzen euren gara, hori orain dela ja 10 urte, eskerrak emotena. Hori eskertu behar da, baina momentu batean, gogorra izaten da, eurek euskeraz jarraitzen, eta zu erderaz. Eurek bazekiten nik, ulertzen nuela, gutxi gora bera. Dana ez, imagina, Gasteiztik etorrita Durangotik, eta Ondarrutarrez, Lekeitxarrez, Markinarrez, Bizkaiera bai, baina zelako Bizkaiera. Oraindik kostatzen jata pizkat ulertzea batzuei, horrela da. Baina batzuentzako hori gogorra da, eta igual oraindik, esaten dute, ez dut ulertzen zergatik ni, erderaz esaten, eurek euskeraz. Kontzientziazioa hartzen duzunean, ulertzen duzu, garrantzitsua da. Eta garrantzitsua da hori zaintzea, eta akuilua sartzen, azkenean lortu dutena da, ni be euskerara. Gaur egun ni, eikanaz, pizkat euren jarrera daukana, ez? Eta, ez dakit, tokatu zaite beste ibilbide bat, orain presidentea naz, badaramatzea 10 urte organo sozialetan, eta horrekin be ikasi izan dut. Baina zuzendaritzako bileretan, edo zein bileretan, ikusten dudanean erderaz, ze batean bilera batean jotzen da erderara. Hori gizartetik badatorre joera. Nahikoa da pertsona bat hori egotea adi, eta galdera bat euskeraz, eta batean dan euskerara bihurtzen da, berriro. Baina horretarako, horrelako, ez dakit, kontzientziazio puntu bat behar da, leku desberdinetan hori berpizteko. Eta zoritzarrez, gizartetik badator joera, eta danok dakigu. Eta ez badaukagu horrelako kontzientziazio maila, batzera joan gara.
Orduan, bueno, eskerrak oso eskertuta nago, Eikari esker, Leartibairi esker, ez naz Leartibaikoa, baina sentitzen naz Leartibaikoa, eta bueno, oso posik eta oso harro, eraman dudan ibilbidearekin. Zoragarria. Leno, aizteak esan du, ezta, garaibeltzak baditugula, ikusten ditugu, etengabe garaibeltzak ikusten ditugu, gauzak ikusi nahiko ez genituzkenak, baina itxaropena esan du azken hitz hori ez da, ze itxaropentsua dan, maila hau ikustea hemen. Benetan, ze itxaropentsua, ze poza, eta ze aurrera egiteko nahi eta mamadu jarraitzen da, hendik anparrez, esaten bai. Baina, bueno, orain, hirurak batera zaudetela eta pixkanaka ezagutu zaituztegula, orain pixka bat, galdera batzuk botako dizkitzugu, pixka bat irikiagoan, bai? Eta erantzun dezakezue batak besteak edo bata besteari ez dago inongo arazorik, ez da? Orduan, adibidez, zurekin jarraitzeko tartetxo baten, eta nahi madezu zuek ere, zuk esan dezu lanean ez dakize euskara ikasi zenula, baina diferentea da euskara ikasi edo euskara zelan egin. Hori da pixka bat gaur ere hausnartu nahi duguna, ez da? Gauza bada euskaraz ikasi eta giro batean eta gero egunerokoan lanean, lan munduan euskaraz egitea oso esparru desberdinera eta oso bateragarri eta garrantzitsuak ere. Bota. Bai, desberdina da, baina niretzat nahiko lotuta da. Esango nuke, gaur egun, zorionez, gazteek askoz euskaldunagoa daude lehen baino, bai? Gazteek ikusten da biena da, eta normalien ikasten dute euskeraz, eta lan mundura hurbiltzen direnean, erdera mundu batera hurbiltzen direna. Orduan, gure esperientzia da, eskertzen dutela, leku bat topatzen dutenean euskalduna. Orduan, egin beharko duguna da, hori erraztea leku guztietan. Gaineran balio jarrin behar dugu zer dan euskaraz lan egitea. Zergatik pentsatzen dugu. Industria munduan, industrian gaudelako, baina enpresa munduan erdera jo behar dugula. Benetan pentsatzen badugu gizartearekin konpromisu bat daukagula eta euskara gure kultura barruan dagoela, euskaraz lan egitea ez da bakarrik posiblea dela, baizik eta aportatzen dagoela. Eta enpresetan balioa erantzi bat daukala. Nire ustez, desberdinak dira, oso lotuta daude, baina kontzientziazio puntu hori hartzen denean, beti dau, positibo. Ez zait bat ere gustatzen, badauz, kontrako joerak eta kontrako diskurtsoak eta jendea, kanpotik datorrenean, zelan integratuko dugu, bitxu, bakarrik integratzen dira. Batzutan, guk daukagu gure prejuizioak barruan, euskaldunoren artean. Orduan, nire ustez oso lotuta dago eta aukera politak ditugu aurrera eramateko. Jasmin, zuretzat da galdera pixka bat, nire ustez denek erantzun ahal izango dezuela, baina Inigok esan du bera Mondragon kooperatiban erori zela eta beraz horrek euskaldun duzuela, baina bada beste pertsona tipologia bat lanbilari dena eta euskara mundura gerturatzea behar bada zailago ikusten duguna, adibidez guraso bakarrak lanerako muga gehiago dituzten emakumeak ezagitzen. Haiekin nola landu daiteke? Berezitasunen bat haiengana gerturatzeko, ongi etorri Iruñera adibidez, jendeak gerturatzen dezue bertara, nola egiten dezue? Ematen baldin badut ongi etorri Iruñeraren adibidea, justuki ikusten ari gara, egiten ari gara pixkat, nola esan, erradiografia bat, ez? Parte hartzen ari diren guztien profila da oso antzekoa. Eta antzekoak ze esan nahi du, gazteak direla, gizonak direla, eta etorri berriak direla. Horrek ze esan nahi du, badago gogori, jakin-min hori, ez? Ikasteko euskara, haiek esaten dute, nahi dutela ikasi alde batetik interesatzen zaielako, baina batez ere, integratu ez da asko gustatzen hitz hau. Parte hartzeko, ez, komunitate batean, ez? Azken finean, ni horrela sentitu izan dut. Ni ona etorri nintzenean, nire asmoa zen, alde batetik, ulertzen dudalako hizkuntz normalizatua izan behar den bezala, ikasi nuen, baina batez ere parte hartzeko gizarte ehun batean, ez? Hau zen nire asmoa ona etorri nintzenean. Kontua da, nik ikusten dudan bezala Iruñan,
errepikatuko ze uste dut interesgarria ez garrantzitsua dela. Nafarroan panorama ezberdina da, orain arte ez dugu normalizatu guztiz hizkuntza, orduan zentzu horretan oztopo gehiago sortzen dira hizkuntza ikasteko momentuan. Eta horrek zer esan nahi du? Esan nahi du diru laguntza ez dutenek, baliabide ekonomikorik ez dutenek, ez dute hainbeste sarbide erraza ez, nola baite hizkuntza ikasteko eta bide nabar lanpostu bat lotzeko euskaraz. Orduan, zer egin behar da? Badakigu, lehenbizi hizkuntza normalizatu. Esan nahi dut, ongi etorri Iruñerarekin ikusten duguna da, naiz eta emakumeengana jo, emakumeekin lan egin, adibidez amak ere etortzen dire, baina beti sortzen da ez dut esango arazo bat, baizik eta oztopoak, eta oztopo horiek nik uste dut lehenbizi konpontzen dire politikekin, politika linguistikekin. Mamadu, kanpotik beste herrialde batzutatik etorritakoak, ikusten zaituztegu hemen bi, razializatuak, nola da zuentzako harrera ona etortzen zeatenean? Eta askotan guk gure buruari galdetzen dugu, ez da Iñigok orain esan du, agian ez ditugu beraiek integratzen dira, baina beraiek integratzeko ere pausoak eman behar dira instituzionalak, bai herritar bezala ez eta batzutan zalantza hori nola egin, nola lagundu, tresna horiek nola garatu? Nik uste dut, lehenengo zaben, beste herrialdetik atertzea zure familia guztia, atzean guztia, eta beste tokia jotea oso zaila dela. Eta hori nik uste dut gerturatu ez errekiagoa izan. Nik adibidez, honea iritsi nizenean bai nabaitu nun jendea oza zienez, kanpotarakekin. Eta hori nik uste dut konfiantzakin hartu, konfiantzakin gerturatu, eta nik uste goi krizon laguntza izango zela. Beraz, irikiagoak izan behar dira, baita da. Hori, bai. Gero esaten dugu irikitzen garean oso istuak girela, baina irikiagoak gara jasmin. Ez nago ados honekin. Esaten dute, Baina gustuko ditugu estereotipoak, egiten gaituzte xelebre, bai. ez baino, ez da egien esaten dutela batzutan, akaso ez bakarrik agien euskaldunak, baina bai, kostatzen dela sartzea da, erdi txiki bat gara. Nire teoria da, kostatuko litzaidakela gehiago sartzea, gaztelaniaz baldin baneki bakarrik. Eta ni sartu nintzen erresago, nire komunitatean Iruñan, euskararekin, euskararen bidez, hori dudari gabe. Bai. Nigo gogoratzen duzu lehen telefono deia adibidez euskara gutxian egin zenuen eguna? Edo dela lehenengo e-maila euskaraz bidaltzea lortu zenun eguna? Arrotasunez edo? Zoritxarrez ez. Bueno, igual zorionez, ez gogoratzen? Ez naz gogoratzen, baina bai gogoratzen naz, lehenengo hitzaldi bat, jendearen aurrean, 400 pertsonen aurrean, euskaraz egitea. Hori bai, gogoratzen naz. Oso urduri, baina heldu zen momentu bat, non esan nuen, lotzarik gabe, Iñigo. Hobe da, akatsak egitea, erderaz egitea baino. Horrela esan nuen, eta horrela izan da, azkenean, txarrena zein da, euskaldunon artean, euskaldun berri bati beti zuzenketak egitea. Eta ez, alrebez, poia hau, eta esan, berdin du akatzak egitea, nahiago dutzu euskaraz hitz egitea naiz eta akatzekin egin, erderaz egitea baino. Eta batzutan, horrelako gauzak, zoritxarrez daukagu guztion artean, eta badaukagu prejuizio pilo bat, ez dakit, igual, Jasminekin edo Mamaduekin elkartzen manaz mendikampo, igual lehenengo hitza erderaz egiten. Zeratik? Zeratik ez dugu egiten euskeraz. Eta gero guazen ikustera, nola erantzuten da bien, zer egin doa. Eta hori, enpresetan askotan gertatzen da, eta enpresetan da gizartetik jasotzen dugun erreflejo bat. Zergatik ez dutzago dedikatzen denbora txiki bat honi buruz hitz egitea. Bi pertsonen artean, azkenean ohiturak dira. Ohitu gara txikitatik edo orain dela urte askotik erderaz egiten pertsona batekin, baina eski igual ulermena bermatuta dago. Eta euskaraz ulertzen badu,
Zergatik ez dugu adosten gure artean nola jokatuko dugun. Eta esaten dut bi pertsonen artean, esaten dut lagunen artean, esaten dut bilera batean. Hori egiten badugu, vamos, emaitzak dira izugarriak, eta hori konprobatuta daukate, egin dut foro desberdinetan, Mondragon mailan, Dibizio mailan, kooperatiben mailan, bakarrik da denbora txiki bat dedikatzea eta ordu erdi dedikatzea guztion artean danok euskeraz ulertzen dugu, pertsona batek erderaz egiten dago, bilera bat erderaz egiten dago. Dedikatzen badiogu, denbora txiki bat, adosten dugu danok zuk euskeraz ulertzen baduzu, euskeraz egingo dugu, eta zuk nahi baduzu, espresatu erderaz, berdin du. Baina baimena moten doztasuni euskeraz egiten du. Baina ez diogu denborarik dedikatzen. Eta hori bakoitzak, animatzen zaituztet horrelakoak egitera pertsona batekin edo bi pertsonekin. Zenbat gauza aldatzen dire, eta dira ohituran aldaketa. Baina danok pizten, azkenean da zeo zer piztea. Nik ikasi dut euskara maitatzen. Lehen txikitatik ez nuen hori ikasi. Niretza zen beste hizkuntza bat. Ingelesa bezala. Bueno, ikasi dut, eskerrak, euskara ez da bakarrik hizkuntza bat, da kultura bat. Beste batzuk basieratik jasotzen dabi edo pentsatzen dute, mugituko naz leku batean eta galego ikasiko dut, eta irlandara banoa, igual gaeliko ikasiko dut. Eta normaltasun batekin, hemen ez, kostatzen zaigu. Badaukagu, oraindik ibilbide bat, eta behar du horrelako perfil batzuk, kuilua sartzen, eta hori, vamos, zaintzeko, neske bestela, kaltuta. Jasmin, esan duzu pixkat lurraldeari dagokionez, ez da zu egontzean leku pila batetan bizitzen, ez da Frantzian, Belgikan, Eskozian, Galizian esan duzu orain Euskal Herrian. Bai sentitu duzu leku batetik bestera zaintasun gehiago, bai hizkuntzarekiko, harrera aldekiko nabaritzen da ezberdintasunik? Tira, antzekotasuna daude. Egia esan, Euskal Herrira iritsi baino lehen, berriz formulatuko dut. Euskara izan zen ezagutzen duen hizkuntz bakarra iritsi baino lehen. Esan nahi dut, joan baino lehen ez dakit Eskoziara banekien ingelesa, edo Salamankan bizi nintzen banekien gaztelania. Euskara izan zen ezagutzen denun bakarra. Eta zentzu honetan, ni beti itzultzailea naiz, erraztasunak ditut hizkuntzekin, hala da. Baina, alere banekien sartuko nintzela lurralde ez ezagun batean, ez? Eta ez bakarrik geografiagatik, ez? Baizik eta, banekien hor zegoela kultura propio bat eta hizkuntz propio bat. Orduan egia esan, zailtasunik, nik ez dut sinesten hizkuntzai eta erresen teorian, ez dire existitzen, esan nahi dut niretzat balima da zaila ez dakit japoniarra, akaso Asia kontinenteko bati, ez, baizik eta, nolako hurbiltasuna daukagu hizkuntzarekiko. Eta egia esan zentzu honetan, nik beti esan izan dut, eta sentitzen dut gauza bera ari naizela sentitzen, eta hau da, euskararekiko izan duen harremana, beti izan da oso sanoa, eta batez ere jendean nire gana. Aika izan zen niretzat eskolariko berena, hori dudari gabe, somatu nun bazegoela, zuk esan duzun bezala ez, beti leitmotiv hau, galdu lotxa, berdin du, akatsak inen dituzu, ongi, berdin du, ez? Eta hau izan da beti jarrera. Eta nik orain pentsatzen dut, izango banintz, jende guzti hau bere garaian ni jasatzen hitz egiten euskara zain gaizki, ez dakit orain izanen nukeen pazientzia berdina. Baina hori gertatzen da askotan, ez? Esate, nola hitz egiten duen, baina pentsatzen dut, benetan jende honek badauka, nola esan, jende honek egin zuen lana. Nik egin duen lana, baina jende honek egin zuen lana lagundu nindutelako bidean. Eta bizan zen niretzat, plus bat, orduan pilatzen ziren ez, nire motivazioa eta haiena, eta horregatik. Eta amaitzen joateko, Mamadu zuri galdetuko dizugu, pentsatzen dut, badakigu arraunlaria zehala. Beraz, lagundu du arraunak ere komunitatean sentitzen edo? Bai, asko, nik ondarunaz egin zen arrauna, eta arraunare bai izan da
laguntza handia euskaraz ikasteare bai, ze Ondaruko klubean sartzen nintzenin ja bakarrik euskara entzuten nuen, eta bai, arraunlariak eta euskara batzen gaitu asko, eta gero pues San Pedro nagoan, eta San Pedro bai beti euskara egiten dugu, eta hori. Importantea. Ikain, mila esker irukote, haupa arrauna, baina ez zoragarria zuek irurak entzutea, bakoitza zuen ikuspuntutik, baina itxaropena sortzen dalako, eta bueno, aurrera guazelako eraz, txalo handi bat. Bueno, eta goiza eta pixka bat tarteak ere hartu behar ditugu ordua, baina ondo guaz. Baina, bueno, ikusi duzu oso interesgarria hasi dugu goiza dagoeneko, zenbat gauza ikasten eta entzuten ezta. Baina orain, maila ez du jetxiko noski, eta orain Arkaitz Follondo Elordi Zapaterietxe datorki dugu, Leioan jaioa, etorri, Arkaitz, ez du nik uste. Ba, etor. Bai, bere hemen dala aurkeztuko dizu. Kaixo, Arkaitz. Bueno, Leioan jaioa dugu, parte hartuz taldeko kidea eta ikustegi migraziaren Euskal Behatokiko ikertzailea, soziologian lizentzia duna, Kataluniako Unibertsitateko doktore eta EHUko soziologia eta gizarte langintza sailean irakasle. Bere jarduna migrazioaren dinamikak eta aniztasuna Euskal Herrian. Zoik. Bai, bueno. Arkaitz. Lehenik eta behin eskerrik asko gonbiteagatik. Eta, bueno, niri tokatuko pizkatxo bat, kokapen bat egitea, datu batzuk ematea, bai? Pizkatxo bat ulertzeko migrazioaren errealitatea gaur egun Euskal Herrian eta Oarso aldearako ere bai datu batzuk ekartzen ditut ikusteko, zeri buruz hitz egiten ari garen, bai, eta testuinguru bat emateko. Ezingo dut asko garotu zite daukagun denbora, ba, bueno, neurtua da, bai? Bale. Esan dezakegu, ba, bueno, guztiok intuitzen duguna, ez? Ba, gabiltzala, gaur egun EAN ditugu 2026ko datuekin, 340.000 pertsona atzerrian Espainiar estatutik kanpo jaiotakoak. Bai, ikusten dugun bezala, gaur egun 15,1 suposatzen dute, eta hemen ikusten duguna da argi eta garbi grafiko hau jarriko bagenu ekonomiaren bilakararen grafikoarekin batera, ikusiko genuke zelan, ekonomia goran doainean migrazio gore egiten duten, eta ekonomiak bera egiten duenean, migrazioak estankatu egiten dira, jendea ez da bueltatzen. Eta ideia hau zerratik esan nahi dut, zer azpimarratu nahi dut. Migrazioak, askotan, jendea hona dator lan egitera, jendea hona dator gu egin egin ditugun lan horiek egitez, jendea bizitza proiektu bat garatzera dator. Eta ideia hori garrantzitsua da, bakigu gure gizartean horrako ikuspegi funtzionalista bat daukagora, migrazioaren inguruan, bai, pentsioak, demografiak, jaiotzak, lana eta bar, baina azkenean bizitza proiektua garatzera datozen pertsona, datoz lanera, datoz parte hartzera, datoz aizialdira, datoz bere familiak hemen izatera, datoz ezer egitera, hau da, edozein pertsonak egin dezaken, hau da, bakoitza bere bizi proiektua garatzera. Baina hemen ikusten dugun argi eta garbi da, bai, zelan migrazioak daukan dinamika hau. Eta Nafarroan, bai, Euskal Herrikoak ekartzen ditut, dinamika oso antzekoa da. Nafarroaren kasuan, 155.000 pertsona Espainiar estatutik kanpo jaiotakoak, bai. Zer ikusten ari gara? Hemen ditugu 2023-2025 EAeko datuak, eta hemen ikusten dugutan migrazioaren fase ezberdinak. Hemen ikusi dugu zela, atzerritik etorritako migrazioa ez da realitate berri bat, eta usut errenterian gaude. Bai, orduan argi eta garbi, eta Oarsoalde osoan argi eta garbi, migrazioa izan da herri honetako eta eskualde honetako oinarrizko elementu bat, ez? Nire kasuan ere bai, Leioa batean, Bilbo batean, Euskal Herria osoa. Baina 2003tik hona, ikusti dituguna da, migrazio fase ezberdinak pasatu egin dituguna, eta orain ikusten ari garena da, suspertze eta berreaktibatze aldi batean gaudela, immigrazioen azelerazio garai batean gaudela. Eta honek azaltzen ditu errealitate asko. Alde batetik, azken 4 urteetan, era bakarrik, 81.593 pertsona etorri egin direla. 4 urtetan, bai? Iaia getxo oso bat etorri da
lau urtetan ona bizitzera. Pertsona hauek etxe bizitza behar dute, Eta hemen ikusten duguna da, gaur 15,5, eta gehienak nondi datoz? Begiratzen gabiltza beti, Kanariak, Ceuta, Melilla, Maroko, Latinoamerikatik datoz. Gehienak, bai? Gaur egun 2025an, 83,2 Latinoamerikatik etorritako fluxua dira, eta gehienak emakumeak, bai? Hemen daukagu EAEko mapa daukagu, eta honek esan nahi du lurraldea ere garrantzitsua dela. Ikusten ditugu eskualdeen araberako desorekak, Gasteiz izan daiteke, portzentai handia daukana, 18,1 bat, eta Arabako mendialdean 9,5 txikien, baina hemen zer ikusten dugu? Kasu honetan Gipuzkoan gaude, eta ikusten duguna zela, Gipuzkoan daukagula, Bidasoa, Debabarrena, Goierri, Donostialdea, eta agertzen dira portzentai handienetako eskualdeak bezala. Eta Nafarroara baldin bagoaz, Nafarroan ere, lurraldeak asko esaten digu, bai? Eta zergatik ekartzi ditut mapa hauek? Gurutzatu ezagun euskararen errealitatea lurraldean, eta gurutzatu ezagun migrazioaren errealitatea lurraldean, bai? Zitik hemen gauza asko aipatu egin dira, baina lurraldea kontutan izan behar da, errealitate soziolinguistiko bakoitzan, bai, ikusiko ditugulako migrazio errealitate desberdinak. Eta oarsoaldean zer? Hemen ikusten duguna da, oarsoaldean, 9.573 pertsona bizi direla Espainiar Estatutik kanpo jaioak, bai? Errenteria handia 5.435, Leson 554, Pasaian 2004 eta Oiartzun 780. Noski, hau erabat baldintzatuta dago herriaren tamainagatik. Ordan hemen daukaguna portzentaia, bai? Eta momentu hauetan 2025ko datuekin oarsoaldean 13,3 jaio da Espainiar Estatutik kanpo, eta hemen argi eta garbi ikusten dugu zelan Pasai eta Errenteria diren, bai? Portzentai handiak dituztenak, 17,3 bat eta 18,8 parkatu Errenteriaren kasuan. Eta gero daukagu Leso eta daukagu Oiartzun. Hemen interesgarriena dena jakitea, zelan banatzen da populazioa lurraldean, hau da, segun zein den tamaina, bai, herriaren tamaina, hau da, askotan geografian egiten dugun ariketa bat izaten da, zelan banatzen da populazio osoa, eta orduan alderatu ezagun, populazio kolektibo zehatz bat zelan banatu egiten den. Eta orduan hori ikusten dugu ja, kontzentrazio bat ematen den ala ez, bai? Orduan hemen dakagu zelan, oarsoaldeko datuk hartzen baldin baitugu, oarsoalde osoan, Leson kokatzen da, populazioaren 8,6, Pasaian 22,4, Errenterian 44,5 eta Oiartzunen 14,5. Zer gertatzen da Espainiar Estatutik kanpo jaiotakoekin? Ikusten duguna da, argi eta garbi direla Errenteria eta Pasaia direla horrelako espezializazio bat izan dezaketan da. Atzerritar gehiago, Espainiar Estatutik kanpo jaiotako populazio gehiago kokatu egiten dela bi herri hauetan. Hau pizkatxo bat kokatzeko. Euskararen ulermena. Eusko Jaurlaritza badauka inkesta bat, EPOE deitzen dena, eta inkesta horrek galdetu egiten du, bai, atzerritar Espainiatik kanpo jaiotako populazioari egiten zaien inkesta da, oso ondo dago, egia zen informazio pilo bat ematen digu, eta galdetzen da euskarari buruz. Torda hemen, depende, izan gaitezke positiboak edo izan gaitezke negatiboak. Netzako datuak ez dira intzarrak. Hauek dira 2023ko datuak. Hora, esan dezakegu segurazki datu hauek ez dutela adierazten azken 4 urtetan etortako jende guzti hori, baina, argazki bat ematen digu. Hemen daukagu, euskararen ulermena. Oso ondo edo oso ondo ulertzen duena, zeo zer ulertzen duena, hitz batzuk ulertzen duena, eta ezerrez ulertzen duena. Eta hemen ditugu jatorriak, Bolivia, Rumania, tal. Zer ikusten dugu? Hemen ikusten duguna da, hauen kasuan, 150 baino gehiago, erlazio bat dauka euskararekin. Ezagutzan maila bat dauka euskararekin. Batzuk gehiago, beste batzuk erdik, eta beste batzuk hitz batzuk, baina badaukate. Eta gainera garrantzitsua da, 18 urte baino gehiago, hemen, umeak, eredua eta balez. Honek zer esan nahi du? Poliki-poliki ez gaude 2010an, ez gaude 2005an, gaude 2023an,
Eta lehen ikusi dugun grafiko horietan Euskal Herrian badago jende asko, 20 urte baino gehiago daramatzala hemen bizitzen. Bai, orduan, lehen komentatu egin dituzu, ez? Ostras, zergaitik pentsatu behar dugu jatorri atzerritarreko dirudien pertsona batik, batean gazteleraz egin behar diogula, segurazki pertsonari etorkina da, orduan ez daki euskararik. Bueno, segun, bai, eta hemen ikusikutu jatorriak eta guen ditezken desberdintasunak. Eta noski, guazen ikustera hau, 18 urte baino gehiagoko hauek, 2023an 24 zeramaten ja 15-19 urte eaen bizitzen, 20 urte baino gehiago, oda, karo, nor da Euskal Herritarra, noiz pertsona bat ikusten dio etorkin esateari. 20 urte baino gehiago daraman pertsona bat, berdin zein don jaio den, Senegalen, Kolombian, edo Asturiasen, bere bizitze proiektua, bai? Ja da, hemen garatu baldin badu, Euskal Herritarra da. Bai? Eta hor, azkenan bere sozializazio prozesua eta orduan, askotan ez, euskararen kontua eta migrazioaren kontua lantzen dugunean, joan behar dugu fin, ez? Fin joan behar gara gauzak planteatzen, errealitatea pentsatzen duguna, baina askoz anitzagoa eta konplexuagoa delako. Bai? Eta orduan, etorkina ez daki euskara, ez. Lehenik eta behin, etorkinen kolektiboaren barruan, errealitateak oso anitzak eta ezberdinak direlako. Bueno, eta lan merkatuan, hemen empatikonomia, ez, ekarriko ditugu lan merkatuari buruzko, datutxo batzuk, pizkatxo bat, gaiak kokatzeko, niri dagokit, zuei zenbakiak ematea, eta gero zuek hausnartu, bale? Bale, hemen galdetzen da lana bidatzeko eragozpenen artean, ez, galdetzen zaie jatorri atzerritarreko pertsonei, 2023ko datuak dira, eta hemen alderatu dute 2010 eta 2023. Bueno, 2010ean, 28,7ak esaten zuen tokiko hizkuntza maila, segurazki hemen euskara. Aunque agian pakistaneko batek pentsatuko dugu gaztelera. Edo Marokoko batek ere pentsatuko dugu gaztelera. Bai? Hori baita ere, hor badaukagu zer hausnatu. Baina zer ikusi dugu, begiratzen lan jeitze egin den, 10 puntu. Zeintzu dira arazo nagusiak? Arazo nagusiak dira, heziketa maila, eta hor mantendu egiten dira, lan esperientzia, legezko egoera, hau da igo egin dena, paperak, adina, gero eta gehiago agertu egiten da, jatorrizko herrialde, hau da, diskriminazioa, arrazakeria, bai? Horren askotan, bueno, hor ematen eta fronterian gaude, euskarren kontua agertzen da, ez, arazo bezala eta tal, baina hemen ikusten duguna da zintzu dira benetazko arazoak. Benetazko arazoak ditugu, heziketa maila, lan esperientzian, bai, diskriminazio eta arrazakeria, adina eta legezko egoera, bai. Eta gero, bale, zelan euskaldundu egin behar ditugu jatorri atzerritarreko pertsonak lan merkatuan. Bapatean, helburua izan behar du, venga, denak ega izatea, denak C bat izatea eta C2 lortu behar dute, bai edo bai, perfil linguistikoa gora eta bera. Bueno, parkatu, hemen bakarrik ez dakago enpleo publikoa, ja gaiak kokatu egiten dugun. Zertan lan egiten dute? Non lan egiten dute? Azkenean, zuek komentatu duzuen bezala, euskaren ezagutza graduala izan behar du, edo zein hizkuntzaren ezagutza eta ikasketa graduala izan behar du, eta lan munduan egiten baldin badugu, ikusi behar dugu, hasiera batean, etxeko zerbitzuetan lan egiten du populazioaren 16,5, emakumeak oso gora prekarioan, bai? Ostalaritza, merkataritza eta eraikuntza. Zeran irakatsi daiteke euskara testu inguru hauetan? Pentsatzen egon behar dugu C batean? Edo pentsatu egin behar dugu zelan eman bitarteko batzuk euskara ikasteko adibidez, etxeko zerbitzuetan, ostalaritzan, minimo batzuk gaztea, zertik azkenean da, hizkuntzarekin kontaktua. Eta, komentatu duzuna, atxekimendua. Zate, ostras, hau, netzako zerbait oso arrotze izatetik, bai, zerbait, pizkatxo bat, ez du zerbaitik hain zaila izan behar. Hasi gaitezke, eta ikusi ezagun estrategiak kokatu egiten direnean, bai, estrategiak eta metodologiak kokatu egin behar dira pizkatxoa eta kontutan izan da. Ez dakiz lan noan denboraz? Eta netzako, osnarketarako gako batzuk, bai?
Lehenik eta behin, Euskal Herrian migrazioetik eratorritako aniztasuna egiturazkoa da. Esan duan bezala, hemen badarama jende asko etorri dena, bere bizitza proiektua hemen garatu duena, eta Euskal Herritarrak dira. Beraz, ezin dugu pentsatu gai honetan gai konjuntural bat bezala. Eta ez dugu pentsatuko, ez dakit horrein baldin badator beste krisialdi ekonomiko potolo bat ikusita zein daukagun, zein testu inguruan gauden, ez? 2008an pentsatu izan zen bezala. Bueno, ja lanik ez dagoenez, beraien etxera bueltatuko dira. Ez. Orduan, beti kontutan izan behar dugu errealitatea hau. Gero, etorkin eta Euskal Herritar berrien artean askotariko errealitateak daude. Oso anitzak, oso desberdinak, ezin dugu ikuspuntu homogeneo bat izan. Inkluso, Senegaletarren artean errealitate desberdinak daude. Kolonbiarren artean errealitate desberdinak daude. Bai? Hezkuntza sistemak haur eta gazteak euskalduntzen ditu, helduak ez. Alfabetatzea, helduen alfabetatzea. Eta hori, korrika dator, ez? Eta zenbat, ez du helduen alfabetatzea, hemen hau berriro da hartu egin behar den azetikon. Hemen daukagun atzerritik etorritako populazio jenden gehiena, ez da gure hezkuntza sistematik inoiz pasatuko. Eta orduan, eta normala da, eta horrela izan behar du, asko foko handia jartzen da hezkuntza sistema, baina barkatu ez. Ez da, hezkuntza sistemak lehenik eta behin ez ditu milagroak egiten, eta bigarrena, gehienak ez dira hortik pasatuko. Orduan, orain arteko euskalduntze politikek, gizarte nahiko homogeneo bat euskalduntzeko eta metodologiak erabili izan dituzte, euskaltegiak, apuntatuko naiz, goizetan klasea ditu, eta arratsaldean tal, ez dakizen bat ordu, tal, pues metodologia hauek ez dute balio gizarte anitz bat euskalduntzeko horri, buelta bat eman behar zaio. Eta gero, netzako badago beste elementu bat oso garrantzitsua dena, euskara eta immigrazioa ez da arazo bat, erronka bata. Eta niztu terminologiak markoa baldintzatu egiten du. Eta arazoari buruz hitz egiten baldin badugu, arazo, ez erronka bat da, zerretik da erronka bat? Erronka bat da, errealitate bat, gure gizarte aldatu egin delako. Eta punto, gizarte aldatzea berez ez da arazo bat, erronka bat da, segun ze helburu ditugun. Eta gero, euskara, arazo, oztopo, diskriminazioarekin lotzen duten diskurtsoak, hizkuntza gutxitu batek bizirauteko behar duen adostasun sozialaren kontra doaz. Eta orduan hemen badago beste elementu bat, eta da, gizartean ematen diren diskurtsoak, arlo politikoan ematen diren diskurtsoak, asko baldintzatu egiten dute. Pentsatzen duguna, baina askoz gehiago, zergatik, euskararen ikasketa, atxekimenduan oinarritzen delako. Euskara oztopo eta arazoarekin lotzen baldin bada, atxekimendu hori lortzeko, oztopoak sortu egingo dira. Eta gero, bukatzeko, euskalduntzaak migratzaileen egoera kontutan izango duen politika, programa, bitarteko laguntza eta metodologiak behar ditu. Eta galdera bati erantzun behar diogu, nola euskaldun du? Zaurgarritasunetik. Zaurgarritasun egoeran batean dauden pertsonak nola euskaldun du? Zelan erakarri euskarara? 12 ordu lan egiten duen pertsona bat, denbora librerik ez daukan pertsona bat, egoera bizi baldintza oso kaskarrak dituen pertsona bat, edo egoera administratibo kaskar bat daukan pertsona bat, bere esfortzu gehienak bere bizi baldintza eta beren bizi baldintzetara zuzenduko ditu. Zelan euskaldunduko ditugu edo zelan erakarriko ditugu euskarara? Hori da hain handitan, hain barko ditugun, honekin, nahikoa. Bikain denborarekin. Nik uste interesgarri izango litzatekela, akaso galderaren bat edo luzatzeko badaukazue arkaitzekin, prestatuko zinateke erantzunen bat emateko. Uste interesgarria izan daitekela galdera etxore bat, datu asko ikusi ditugu, eta batzuk esanguratsuak ez da, batzuk akaso harritzen gaituzte gehiago edo gutxiago, baina galderaren bat. Bueno, hartu zukau. Bai. Hasieran eman dituzun datuak, eskualdeko datuak ere eman dituzu. Datu guztiak badaude eskualdeka edo herrika?
Bai, datu guztia daude eskualdeka, herrika, aguzoka eta Bikain. Eta sekzio zentzaletan ere bai. Datuak pilo bat daude. Pilo bat daude. Eta horren inguruan, eta ikerketa asko dago publikatuta, kontu askotan, mai akademikoan geratu egiten direnak eta barrez, hor beti gabiltza hor unibertsitatea gizartearen arteko transferentzia zelan egin, baina lan pilo bat eginda daude aztertzen dutela zelan banatu egiten den populazioa auzoetan, herrietan eta bar. Barkatu, eta non topatu ditzake datuak bide batez nahiko balitu beste eskualderen batekoak edo? Datuak topatu daitezke Eustaten, bai? Edo topatu daitezke baita ere INEN, bai? Espainiar Instituto Espainiar Estatistika Institutuan hortik ateratzen dira datuak. Eta gero esandakoa badago EABI inkesta hau Eusko Jaurlaritzak egiten duena, 4 urtero, eta honek ematen digu benetako radiografia zuzena zein den, bai, jatorri atzerritarreko populazioaren perfila. EAN egiten da, estatu mailan egiten ez den inkesta bat da, eta gauza pilo bat ezagutu ditzazko, adibidez, euskararena. Bai, bota. Nik mikroa daukat. Bale, hemen eta gero Mikel. Oi, bale. Deigarria egin zaite esan dezulako gero eta gehiago emakumeak etortzen ari direna eta horrekin sortu zaidan zalantza da, etortzen ari diren pertsona hauek badakate norbait hemen, edo badakate familiaren zati bat eta orain bigarren botea da familiako bigarren botea, edo dakate izeba, osaba eta haiek lortu dute pixka bat hemen errotzea eta orduan bigarren bote bat dator edo hori badakizute? Normalean, migratzaileak etorri egiten direnean askotan migrazio kateen bidez etorri egiten dira, ez? Norbait ezagutzen dute, eta izan daiteke herriko bat, izan daiteke familiako bat, izan daiteke ezagun bat, edo gaur egun gero eta gehiago, sare sozialen bitartez ematen diren kontaktuak. Alderatu egiten badugu gaur egungo egoera, 2003ko egoerarekin egoera erabat desberdina da. 21. mendearen hasieran etorritako populazio gehiena bakarrik etorri zen, zergatik hemen ez egoelako migrante komunitate bat. Horin etortzen diren gehienak, migrante komunitate bat, errotutako migrante komunitate bat, dagoen herrialde batera, herri batera etortzen ari dira. Orduan, horietariko asko kontaktuak izaten dituzte. Baina baita ere jatorriaren arabera, zeintzu dira hemen errotutako komunitate nagusia, dira Ekuador, dira izan daiteke Kolombia, Peru, eta azken krisialdia eta gero, 2015-etatik ona, jatorri berriak etorri dira, eta bakarrik etorri direnak, Nicaragua, Honduras, Salvador, etzetara, lanera etorri diren emakume, horietariko asko bakarrik etorri dira. Baina ja da, komunitate hauek Euskal Herrian 10 urte daramatzate gutxi gora bera hemen. Orduan ja da sortu egin dute komunitate hori. Orduan etortzen direnak, bai, asko kontaktuekin datozte. Eta azken urtetan jende asko etortzen ari da Kolonbiatik. Eta Venezuelatik. Venezuelaren kasua pizkat desberdina da, baina Kolonbiatik eta horrein ikusten ari garen hazkunde nagusia, eta horiek asko kontaktuekin etortzen dira. Bai, bazenan. Kaixo Arkaitz. Bai. Posible zenduke azkeneko galdera hori pixka bat gehiago desarrollatzea. Nik zaurgarritasun egoeran dauden personekin lan egiten dut. Eta benetan hori iruditzen zaidala la pregunta del millón, ez? Zaurgarritasun egoeran dauden personak askotan beraien oinarrizko beharrak asetu gabe dauzkate eta beste gauza batzutan agian pentsatzen ari dira eta pixkat euskararen nola hurbildu, euskararen txipa edo euskararen inguruko binkulo hori nola sortu, horren inguruko hausnarketaren bat. Ni uste hemen dimentsio edo elementu desberdina daudela. Alde batetik daukagu denboraren eta egoera objektiboaren kontua, ez? Noiz ematen dira euskara klaseak eta nola ematen dira euskara klaseak. Sistema hori ze pertsona motarako dago antolatuta, bai?
Eta hori ikusten dugu askotan, klaseak eta hori ematen diren eta metodologia horiekin, egoera horretan dauden pertsonak ezin direla hor txertatu, edo lanean daudelako, ikasteko toki bat ez daukatelako, edo dana dalakoa. Bestalde batetik, zer da euskarara erakartzea? Esan duana, bapatean PL2 bat lortu behar dute, edo euskararekiko atxekimendu bat lortu egin behar da, lehenik eta behin. Hau da, ez izatea baita ere ustut ez dugula izan behar, hau da, inurri lan bat ere egin behar da, ez dugu pentsatu behar bapatean pertsona hauek, benga, hemendik 2 urteetara edo urte batean euskara jakin behar duzu, ez. Lehenik eta behin agian, aurrekoan bai, nire dakat ikasle bat, orain gral bat egingo duena, bai, euskararen inguruan, gai honen inguruan gizarte langintzan, eta esaten, eske, bera jatorri bertan jaioa da, baina jatorri atzerritarreko familia batekoa da, bai? Eta esaten, eta beti erabiltzen zuen denbora guztian oztopo kontzeptua, bai? Eta eske jendeak ikusten ari nahiz egiten dituan elkarrizketan, etorkin hauek askotan, ikustutela karga bat bezala. Eta karga zen, eta nizan, Gasteiz batean gainera, hor kokatu egiten gara. Eske ja gaztelera badakit zertarako euskara. Eta oinarrian zen, eske ni Espainian nago. Orduan barau plus bat bezala ikusten dute, eta orduan atxekimendua gakoa da. Zetik atxekimendua kontzientzia bat sortzen du. Eta kontzientzia bat lortzen duzunean, esfortzu bat egiteko prest zaude. Orduan ez da bakarrik hartu eta irakatzi, benga, ziko gara hemen, nori, tal, ikasi behar duzu ez baizik eta kontzientzia hori sortzea, ni uste dut, garrantzitsua dela, gero pertsona horietariko batzuk, zetik guztiak ez dut egingo, eta ez dut egingo, gure herrian jende guztiak egin ez duen bezalaz, bai? Horietariko batzuk, esango dut, agian zerbait ikasiko dut. Eta gero, badago beste datu bat, hori bai, argi daukaten nahi dutela beraien seme-alabek euskara jakitea. Hori oso argi dakate, eta hori ikusten dugu matrikulazio datuetan, eta inkestetan baita ere. Orduan, ni dimentsio ezberdinak jarriko nituzke mai gainean, alde batetik, metodologiak eta euskararen ikasketa prozesuak horren inguruan berrikuntzak eman behar dira, beste alde batetik atxekimendua eta kontzientzia lantzea, bai? Eta azkenik baita ere lanja komentatu duana, ostalaritzan dagoen pertsona bati, esan aldizkiozu gauza batzuk behar jakiteko zelan tratatu egin behar duen euskara. Da, ostalari batek agian ez du izango horrelako elkarrizketa luze bat pertsona batekin, baina gutxienez 4 gauza esateko edo gauza minimo batzuk esateko, eta gainera kontziente naiz horrelako programak bat daudela. Orduan ni uste duana da, nola euskaldun du zaugarritasunetik, dimentsio desberdinak izan behar ditugu kontutan. Eta ez bakarrik ikasketa. Zetik ikasketa, ni uste dut dela ja, pertsona hori ikasketara heltzeko lehenik eta behin, pausu batzuk eman behar ditu, eta pausu horietan lagundu egin behar dugu. Eskerrik asko, bat nator zurekin, ze ari naiz pixkat hartzen Iruñeko kasuan, lehen aipatu dudan labatik sortutako zikloa ez, ongi etorri Iruñera, parte hartzaien artean, gehienak dira, Iruñen ikusten ari garen migrazio berria, Magrebetik etorritako gazteak, eta haiek dira ere parte hartzaien gehienak, eta horietako batzuek ez dute etxerik. Baina etortzen dira, ez dute etxerik, eta orain Iruñan sortutako kolektibo berri bat, Daretxea izenekoa, ari da etxea ematen, haien espazioaren ateak zabaltzen, gazte horiek lo egiteko, pasatzeko gaua haienean, baina gero pertsona horiek etortzen dira, gurekin, jolastera, ematen du batzutan pixkat distopikoa, ez? Eta ez dut nahi esan, haiek gudariak dira, opa, denak izan behar direla haiek bezala, iten ari dira kriston esfortzoa, baina hau ez dadia izan norma, ez? Nola baita esateko. Orduan, esaten duzunean behar da fleksibilitatea, modu ezberdinak, ordu ezberdinak, dinamika ezberdinak, ni banator zurekin, ze alde batetik eskola izanen zen arlo
akademiko egia, akaso haientzat ez daukate burua horretarako, eta bestaldetik, esan barun beste gauza bat, baina aztu zait, bai, nola esan, Euskara ez da jolas bat, pertsona horiek behar dute Euskara bilatzeko etxe bat, adibidez, badakite, ze bestela ez dituzte topatuko. Bai, eta gainera esango nuke beste gauza bat. Lehen esan duanagatik badakogu jende asko, hemen jatorri etxarretarreko jende asko euskaldundu egin dela. Nork erakatsi behar du euskara? Zaitik izan behar gara gu euskaldun zuritzoak, bai, euskara irakatsi behar duguna, zerratik ez emakume musulman bat, Euskal Herrikoa euskara dakiena ez di euskara irakatziko, edo Senegaleko tipo batek ez di euskara erakutsiko eta erosoago sentituko dira, ikusiko dutelako, bueno, hau ez da euskaldun txurien gauza bat, hemen badago nire berdinak, ez? Hore askotan gazteekin hitz egiten, ez? Bere berdinen artean, zelan hobeto, jatorri atzerritarreko populazioarekin berdin. Ordanio bai uste dut hor, euskalduntze prozesu mugimendua jenteak eta bar, esfortzu bat egin behar dutela eta metodologia eta referente berriak sortu, zetu ikustu hor daudela, baina askotan bilatzea, bueno, gure ere mutik pizka eta atera egin behar gara. Azken galdera, bai? Jarraitu bat dugu, beraz, azken galdera. Bai, Arkaitz, eskarrik asko zure ekarpenengatik, eta ni pixka bat lanbide heziketan zentratuko naiz, uste dut oso lotuta dagoela migratzaileekin, eta horre galdetu nahi nizuke ea baute dagoen daturik edo ikerketarik lanbide heziketatik zenbat jende pasatzen den ikasketak egitera. Ze hori lotuta ze lanpostuetan lan egiten duten, eta aipatu dituzunak etxeko zerbitzua, ostalaritza, merkataritza, eraikuntza, guztiak ere lanbide heziketako titulazioa daukate, eta guk errealitatea hori daukagu. Eta baita ere aprobetxatuko dut, esateko ze garrantzitsua den ikastetxeak lankidetzan aritzea udalekin eta euskalduntze horretan. Ikastetxetik ezin dugulako gu bakarrik egin. Eta orduan komunitate osoak parte hartu eta honi errealitate honi elkarrekin buelta eman behar diogulako eta laguntza guzti horiek behar ditugula eta ematen dituzuenak eskartu udaletik eta garapen agentzitik. Datuak egon daude, askotan kontua da, hezkuntza datuak lortzea beti izaten dira komplikatuenak. Hori beti zaienak dira, bai, baina datuak egon daude. Eta gero, azkenan hori informazio hori lortzea eta lantzea. Eta inkesta honetan baita ere hainbat datu ematen dira, zetik hezkuntza sistematik igarotako gazteen buruz galdetu egiten da, ere bai, epoe inkasta honetan. Joango gara izten zurekin gaur geneukan solasaldia, mila esker. Gogoratu nahi dizuegu, lehen esan dizuegu argazki ateatzeko QR bati, ekarpenak jasotzeko da QR hori. Eta beraz, baldin badukazue tartea edo momenturen batean gogoratzen bazate zerbait eta ekarpenen bat, ideiaren bat, erronkaren bat utan nahi badezue, oroitu hor daukazuela, bai. Eta horrengo gonbidatua, jarraitungo dugu, bai? Arkaitz. Bai, barkatu. Horrengo gonbidatua ez da hemen izango, eta orain ulertuko duzu zergatik, bera da Mari Nikonen, Finlandia irakaslea da, helduei finlandiar ikastaroak ematen dizkie, online, aurrez aurre, hemen daukagu. Fonetika eta ahoskera lantzen du berak gehien bat, eta Ask a Finnish Teacher bloga ere idazten du. Bideoa ikusiko dugu orain, ingelesez dago, baina euskarazko azpi idatziak ditu, eta hemen dezuen Mari Nikonen entzun adi. Hello, it's lovely to be here. My name is Mari Nikonen. I am a Finnish teacher and I teach Finnish to a lot of people who work and live in Finland. So I teach Finnish to adult migrants in Finland, and today I'm here to talk to you a little bit about what works well when we're learning Finnish at work as adults and what does not.
I have been teaching Finnish to adult learners of Finnish since 2008. That means that it's been 18 years already. Oh my goodness. I originally graduated from the University of Helsinki. I did my master's there in Finnish and also teacher studies later. And right now I am slowly, very slowly working towards my PhD at the University of Helsinki also. So I'm working full time, so it's very slow going, but that is also in the works. I am an hourly lecturer at Aalto University, so I'm also teaching Finnish there, and I have a small business called Ask a Finnish Teacher, and this is the part of my work that I'm going to be talking about today. So the way it works is that I teach mainly at companies, and then I invoice them through my own small business, and it's just me. It's just a one-person thing. It's not a big business at all. It's a one-woman show. In this presentation, I'm going to start with a very short, very concise overview of the existing options for adult learners of Finnish in Finland. And then I will be talking about some real-world examples from my day-to-day life as a Finnish teacher. As an adult working and living in Finland, there are a few different options for learning Finnish. The most maybe well-known one is our integration training program. These are full-time studies in Finnish and also other topics, societal, and also things related to work, writing your CV in Finnish. There are internships that are part of this training. This takes 1 year, and these are full-time studies available only for unemployed adults. So this is something that we often discuss here in Finland. Why do we have to be unemployed to be eligible for integration training? At the moment, this is how it works. So adults who are already working need to seek out other options. So options for learning Finnish include language courses that are available to anyone. By this, I mean that you don't have to work at a specific employer, you don't have to be a student at a specific school to be able to attend. So we have various course providers ranging from private for-profit organizers that can be quite expensive to tax-funded non-profit options, which are often either inexpensive or free. These include open universities. For example, my own employer, Aalto University, has an open university where anyone can sign up and study for quite a reasonable fee. And we have adult education centers, different institutes, different non-profit organizations such as the Finnish Red Cross that organize language training for different groups, at different times. There are also language cafes and clubs at libraries and various nonprofit organizations which are quite popular. And this third group is the one that we are going to be focusing most on today. So many employers provide language training for their employees. This can look like courses or private lessons or linguistic support at the workplace, or even all of the above. You can probably already guess that this system can be challenging to navigate. And to make things easier, there is something called Kieliboosti, which is a free nonprofit online portal for anyone who wants to learn Finnish and Swedish, and for those who support the learning. And by those who support, we mean teachers and employers. So there are options for many different situations. Kieliboosti has a wonderful compilation of all existing resources. So for learners, for teachers, and for employers. And this is something that I, for example, use at work. Almost every day I open up Kieliboosti and check something, or want to find some resources, or what have you.
So just to give you a clearer idea of what this is, how this works, I've taken a picture of the front page of Kielibuusi. So you start by choosing your role: Finnish learners, Finnish teachers, employers, Swedish learners, Swedish teachers, and then career and study advisors. Also, that's a group that I forgot to mention. So, for example, an employer can click on employers and find different resources, different suggestions on how they can better support their employees when they're learning Finnish. For employers specifically, as this is, I think, what we're most interested in today, is our resources for language policy planning. So what the overall language policy at the office or the workplace is, international recruitment and onboarding, multilingual practices at work, and language learning at work. And of course, the fourth part is the one that I know the most about, that I work with every day. So my overall experience is that employers usually want to support their employees' efforts to learn Finnish. But practices, what this looks like in practice varies greatly from employer to employer, especially in different fields. And of course, that's how it should be. An IT company is going to have very different needs than, for example, a care facility for the elderly or what have you, a restaurant, for example. But usually employers are usually very motivated and want to help their employees' efforts to learn Finnish. Of course, I have a biased view here because the people that I'm in touch with the most are the employers that contact me. And of course, that means that they already want to provide some kind of language training or are interested in that. Goals that employers tell me when they first contact me, often one important goal is integration and a feeling of belonging. I've been pleasantly surprised doing this work at how much employers tend to think about this. They want their employees to feel at home in Finland. They want to help them feel like they belong. So even if the work itself doesn't require Finnish, employers often will provide some type of language training for their employees anyway. Another common goal is supporting multilingual practices in the workplace. For example, employers might want help or need help navigating meetings that happen in multiple languages. And these can often look like pretty simple solutions, but it's just a matter of thinking about these. One goal might be using Finnish as the main workplace language and deepening those skills. This is also a very common reason why employers contact me. So it ranges from workplaces where everything happens in English. This is typically, in Finland, this is typically IT. But also, for example, hospitals where everything happens in Finnish, but we need deeper skills, we need to be more confident, we need to be better at listening to our patients and understanding them. And I added a fourth, breaking language barriers. And by this, I mean, I specifically mean professional development of people who are at a point in their careers where they have advanced as far as they can go in Finland with their current language skills, whether they're speaking English or Finnish or both or Swedish at work. The language barriers happen. Maybe your Finnish isn't quite enough for the work that you want to do, or you are limited somehow in in what you're able to do at work by your language skills. And breaking those barriers is a lot of the work that I do in my day-to-day life. In my experience, one thing that works well is a targeted language course or lessons for staff.
this can look like a group course if we have a group of employees who have similar starting levels and similar goals, but it can also look like private lessons. What I would say does not work very well is formal learning at the workplace, where we are just studying general Finnish without a clear goal, without a clear path to where we're going. So I would always, in these cases, I would always then suggest private lessons, because then we can work on the specific learner's goals. But group lessons can work very well as well. An important part of language learning at the workplace is creating safe environments for practicing Finnish. This can look like a conversation group or a language cafe, and I would say that one key factor here is involving native Finnish speakers and making it very clear to everyone at the workplace that the multilingual practices that we use at the workplace they're for everyone. It's not for the language, just for the language learners who need to learn Finnish. It's also the Finnish speakers who need to meet them halfway. A conversation is always a two-way street, and to be able to use a language at a workplace, we need to involve everyone at the workplace. And by multilingual practices at the workplace, I mean things like language-aware practices, always just being aware of the fact that we have people with different language skills, that we should and can use different linguistic resources for our meetings, for example. Things can happen in many languages. I know that here you have lots of experience with that. And small routines can make a big difference. For example, things like starting the day with a common chat that is in a specific language or in many different languages. So it can be Finnish, or it can be a different language as well. This last point is maybe the most important one. It is crucial, it is very important to make learning Finnish a part of the job itself. If we want our employees to learn Finnish well, be able to use it at work, we need to make space, we need to reserve time for language learning. We need resources. Our employees need resources. We need to make an effort. We need to plan as a workplace as a whole. So to summarize, for things that work, resources must be easy to find in one place, and the current Finnish solution to this is Kielibuusti. We need targeted lessons and courses at the workplace. We need safe environments to practice Finnish at work, and we need everyone involved at the workplace. Education on multilingual practices is crucial, as well as making learning Finnish a part of the job itself. I would love to keep talking about this, but this is all I have time for today. I would absolutely love to hear from you, so I've included my contact details here on this slide. And with the QR code, you can find the same information. And here in references and further reading, I have included a link to Info Finland, which has a great overview of studying Finnish and Swedish as an adult in Finland. Of course, Kielibuusti, which we already talked about. And I also want to uplift this article by Johanna Komppa, Evelina Korpela, Lari Kotilainen, Salla Kurhila, and Inkeri Lehtimaja on language-aware meeting practices at the workplace. This is a great, if you'd like to dive in deeper, this is a great example of things that work and with very concrete advice and examples of how multilingual meetings can and maybe should be practiced. I am out of time. I would absolutely love to keep talking about this, but I need to wrap it up. Kiitos paljon. It was lovely to talk to you today. Thank you very much and have a lovely day. Elina
baina egun gara hitz egiten ez da batzutan tresnak eta aholku praktikoak nola jarri martxan, eta hemen ikusi ditugu Mari Nikonenek botatako asko eta benetan oso interesgarriak merezi du sartzea bere linketan, ze oso gauza interesgarriak botatzen ditu. Baina, esan da bezala, ez da, hainbat kasu ari gara gaur ezagutzen, Senegaldi Gasteizera, Gasteiztik Finlandiara, Finlandiatik Marseillera edo Marseilletik bueltan, baina egoeraren irakurketa sakon bat ere egin nahi genuke, ez da, horrez gain eta hortarako ezinbestekoa testuinguru ekonomikoari heltzea. Honetarako bi gonbidatu ditugu gurean, igotzen bazarete ia mesedez, Arantxa Tapia Otegi eta Elena Franco Ibarzabal, ia mesedez. Arantxa Astigarragan jaioa, ingeniaritza industrialean doktorea, EHUko katedraduna, Eusko Jaurlaritzan, Gipuzkoako Foru Aldundia, Madrileko Kongresuan eta beste hainbat esparrutan eta gauzetan ibilea. Egun aholkularia da eta Sabino Aranaren Fundazioaren presidentea. Egun hon, Arantxa. Egun hon guztioi eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Eta Elena Franco Ibarzabal, Getxoztarra da bera, ekonomia eta enpresa zientziatan doktorea, ekonomia irakaslea etxegun baitere, Gipuzkoako Foru Aldundian ere ibilia da, egun Udako Euskal Unibertsitateko, Eusko Ikaskuntzako eta Gaindegiako kidea. Egun hon, zuri ere, Elena? Egun hon, eta mila esker gonbidapenagatik, plazerra egotea. Eta beraz, eta Naroak sarreran esan duen bezala, botako dizugu lehen galdera bat, desente orokorra, baina jakin nahi dugu testuinguru ekonomikoa, zer hartu behar dugun kontuan, gehien bat, testuinguru sozioekonomikoari begira, hizkuntza gutxitu bat gure enpresetan txertatu nahi badugu. Hasiko gara, galdera potonoa, testuinguru sozioekonomikoa hitz egitea momentu honetan ausartenei utzi behar zaien lana da, ziurgabetasuna ikaragarria delako momentu honetan, ez da, dakigunez, mundua hankaz gora dago zentzu handi batean, nazioarteko legalitateak estanen du, gerrak ikusten ditugu zentzurik gabekoak eta gerra horien ondorio ekonomikoak mundu osoan zabaltzen ari dira. Ez dakigu zehazki noraino joango den egoera kaotiko hau, baina, argi dagoena, testuinguru horretan ere, mundu globala ez dela bapatean eroriko. Mundu global horretan aldaketak egon daitezke, baina nazioarteko komertzioak jarraituko du, nazioarteko inbertsioen fluxuak jarraituko dute, eta pertsonen fluxuak ere bai. Beraz, ezin dugu pentsatu bapatean bueltatuko garela nazioarteko mugimendurik gabeko eszenario batera, ez delako egia. Oran guri dagokigunez, nik uste dut, pertsonen fluxuak horregongo direla, herrietako ezaugarriak aldatuko direla, eta herrietan ere pertsona guztientzako lan eta bizi baldintza egokiak ziurtatu beharko ditugula, gure herrien izaera aldi berean mantentzen eta indartzen dugularik, ez? Eta hor dago ez arazoa, erronka baizik eta erronka potoloa eta politan ere ustez. Esan dugu bai. Iritzi berekoa ze, Arantxa? Bai, nik uste Elenak aipatu dula, ez da nola gauden momentu honetan, baina nik helduko nioke baitare Arkaitzek aipatu duen zerbaiti, ez da. Gure gizartea aldatu eginda, ez da duela 40 urtekoa, eta aldatzen jarraituko du. Eta nolabait egokitu egin behar deu gizarte berri horretan, gure hizkuntzak izango duen lekura baita ere, ez da. Edo gure hizkuntzak egokitu behar du pertsona berri hoiei inguratzera eta lantzera. Beraz, ekonomia jarraituko du diferentea izango da hori ere, eta egoera aldatuko da, bazdirudien duela urte batzuk ekonomia erabat globala eta irikia zela, orain pixka bat itxiago, baina ez da erabat aldatuko, eta Elenak aipatzen zuenarekin ados, pertsonak etortzen jarraituko dute mota guztietakoak, aipatu dugu asko eta gehiengoa momentu honetan Latinoamerikatikan datorrela, baina beste lekuetatikan ere etorriko dira. Eta gizarte berri horrei nolabait harrera integral bat egin behar digu, eta harrera integrala esaten degunean da, nola sentitu daitezke pertsona horiek herri honetako parte eta herri honetan bere bizitza aurrera eraman urte luze askotarako. Eta horre erronka handi bat daukagu. Arantxa, enpresek, besteak beste, hori ari gara hitz egiten, enpresak jakin behar dute aniztasunak kudeatzen ere, horrek ere onurak izango ditulako, noski?
giza baliabideetakoek behar bada hartu dezakete rol hori aktiboa, ez da? Rol aktibo hori hizkuntza hautaketan eta euskara ikasteko aukera eskaintzen duten enpresak diru laguntzak izan ditzakete. Zein albo ondorio ikusten dizkiotzu neurri hauei, aukerak ikusten dituzu edo badaude batzuk ere, nola ikusten duzu? Bueno, Inigok aipatu du adibide oso argia, ezta? Nolabait, agian hiri handi batean euskararen beharra ez da ikusten papatean, baina enpresa batetara joaten geanean baldin badaude eta ez dugu joan behar goi mailaraino, baina tendentzia batzuk euskara gure artean erabiltzeari eta gero joango gea azkenean txostenak eta gauza guztiak euskaraz egiteari, baina urratsez urratse joan gaitezke eta benetan ez da bakarrikan giza baliabide pertsona edo talde horren zerregina. Guztion zerregina da eta kulturalki aldatu behar da enpresa horri edo kulturalki guztiak izan behar dute nolabait ohitura hori eta sentipen hori buruan eta bihotzean ze bestela, benetan pertsona batek egin dezakena edo talde batek egin dezakena ez badauka babesik orokorrean ez da inora iritsiko eta ikusten nahi gea emakumeak industriara pasatzen danean zer gertatzen den giza baliabideak bakarrikan ez du balio. Ez da erabaki bat pertsona edo taldetxo batek hartzen duena, baizik eta guztiok hartu behar dugun zerregina da. Eta enpresa batek poliki izan, eta aipatzen zuen oso ondo Finlandiarrak, ez da, izan gizarte zerbitzuetan dagoena, izan jatetxe batean dagoena, izan taberna batean dagoena, maila desberdinak behar ditu, baino beti eman behar du urrats bat. Mamaduk aipatu du oso ondo. Esate bat duzu, egunon eta eskerrik asko hasi zara. Hortikan jarraituko duzu. Bueno, eman ditzagun urrats horiek. Elena, lehen Naroak ondo galdetu du diru laguntzena. Zuk esan izan duzu, ohari fiskalen oso aldekoa etzarela, aldiz, beharra da diru laguntzak edo nahiago dituzula, zergatik diotzu hori, eta posible litzateke enpresek erabiltzea diru laguntza horiek langileak euskalduntzeko edo euskararen erabilera sustatzeko? Azken finean, eztabaida hau eztabaida zaharra da, ez? Ohari fiskalak diru laguntzak dira. Diru laguntza izkutuak. Egiten duguna da, enpresa batek ordaindu behar duen kupuruari zati bat kentzen diogu, ez dakiz zertan inbertitu duelako, ez dakiz euskara plan... Diru laguntza izkutuak. Eta gainera arazo bat daukatenak. Jende guztiak ezin ditu erabili. Enpresa txiki batek ez baditu izan irabazi nahikoak, adibidez, sozietatea zerga ordaintzeko, bero inarri likidagarria 0 baldin bada, ezin diogu obaria aplikatu. Beraz, enpresa hori diru laguntza barik geratuko da. Behar bada, euskara plan izugarria egin du, baina diru laguntza barik geratuko da, obaria ezin duelako aplikatu. Horregatik nik uste dut, obariek badaukatela muga hori, ez dela denentzako bide bat, ez dela enpresa denetara iristen, eta gainera izkutua dela. Ez dela argi geratzen, enpresa horren atzean badagoela alegin kolektibo bat. Ezkelean, diru laguntza publikoak alegin kolektiboak dira. Gure politika batzuetan eta balore amankomun batzuetan oinarritzen direnak. Horregatik iruditzen zaizkit egokiagoak. Alaren norbaitek esan dezake, bai, baina zuk proposatu zenuen Aldundian egon zinenean obari bat euskararentzako, egia da. Mundu honetan obari fiskalak ere existitzen direlako. Nik ez nuke lehen etxiko bide hori, baina baldin badaude 11.000 obari fiskal zergatik ez beste bat euskararentzat. Horrek ez dezan ekarri diru laguntzak kentzea, mesedez. Diru laguntzak egon behar dira eta obariak baldin badauzkagu beste gauza askotarako, gure gizartea eta komunitatean adostasunez onartzen ditugunak, ingurumena, enplegu sorrera, inbertsio jasangarriak zergatik ez euskararentzako ere. Baina, badauzkatela bere mugak, nik hori jarri nahi dut beti mahai gainean. Argiagoak dira diru laguntza. Zer gertatzen da diru laguntzekin? Azkenean diru laguntzen gaian sortzen dela olako anabasa, ez dakigula ze diru laguntzak dauden, kasu honetan adibidez, euskara sustatzeko enpresetan. Alde batetik badodelako, Eusko Jaurlaritzarenak, Lanitz eta olakoak. Foru Aldundiek badauzkate eurenak. Esprik badauzka bereak. Udalek badauzkate eurenak. Antolatu ditzagun ondo diru laguntzak, benetan jakin dezagun, ze aukera dauzkagu, nola erabili ditzakegun eta eraginkortasuna bermatzeko. Beraz, diru laguntzek badaukate alde hori
kudeaketaren aldetik ondo landu behar dena. Benetan eraginkortasuna lortu nahi badugu. Ni beste zerbait erantziko nuke, ze egia da, biak direla positiboak, nik ez nituzke ez bata ez besteak enduko, baina beti ere ondo kontrolatuta esango dut, baina ondo aztertuta ez diala errepikatzen, eta ez direla lau gauza bide batera ematen oso ondo aztertu gabe emaitzak zen diren. Beraz, nolabait aztertu ematen ditugun diru laguntzak edo obari fiskalekin zein diran emaitzak, gero ikusteko ea beharrezkoa den horrekin jarraitzea edo ez. Nik uste hori ere oso gero eta gehiago jarri behar dugun sistema bat dela, ez bakarrikan euskararekin, orokorrean diru laguntza eta obari fiskal guztiekin ikuste eta azterketa hori egin beharko genukela. Baina nire ustez biak beharrezkoak dira. Eta erantza, bestalde pixkat aurrera eginez ere, prospekzioan arabera zerbitzuek egin dute gora. Ostalaritza mantendu eta gainontzeko sektorek, dirudinez, bera. Zerbitzuetan eta ostalaritzan aldagai garrantzitsua da, harreman hizkuntza, leno behin baino gehiagotan esan dute, ez da, eta gutxi badare, bintzat, arkaitzek esatezuna ez da, bihar, baizik eta egunerokotasun hortan. Behar bada sektore horietan egin behar da indar gehien? Bueno, lehenik eta behin, zerbitzu sektorea esaten dugunean beti daukagu buruan, dala ostalaritza, esango genuke jatetxeak, dauzkagula turismo gaiak eta horrelako gaiak. Baina zerbitzuak gaur egun oso zabalak dira. Eta zerbitzuen gune horretan, esango genuke gune zabal horretan, zerbitzu teknologiko guztiak daude sartuta. Hau da, baliabide teknologikoa, softwarea, martxan jartzen ditugun gai guzti horiek hor daude sartuta. Beraz, nik uste oso ondo nabarmendu behar degula ze zerbitzutako arloetara ari geran gure politikak zuzentzen. Eta egia da, agian zailena daukagula mundu horretan, ez da? Agian ez dut esango zaurgarritasunean daudena, baina zailtasun handiagoak dituztenak eta bai horretara bideratu beharko genituzke gure politika berezi batzuk. Eta gai bat ere aipatuko nuke, zeleno esan da, bai eskoletan eta baitare lanbide heziketan gure gazteak eta etorkinak direnak ikasten dute euskera, baina agian beraien gurasoek ez. Zelan daukagu baita ere, agian guraso elkarteetatikan beste gurasoak gure ganatzeko, euskerara erakartzeko, eta hoiei ere euskara puntu bat irakasteko, ez esango genuke ikastaro finko batekin, baina bai irakatsi euskara maitatzen, euskarak zer esan nahi duen, benetan beraien seme-alabek ere euskaraz hitz egiten dutenean etxean, ez hain arrotza izateko baita ere, ez da? Orduan, nik uste dut politika diferentea jarri behar direla eta berriro Arkaitzek esan duena. Gizarte desberdina dago eta orain arte ekarri gaituena honea, agian 100% ez du balio beste hemendikan 30 urtera balio dezakenarekin. Izan gaitezen malguak baita ere eta bilatu dezagun hori. Eta leno Jasminek aipatu du gauza bat asko gustatu zaidana. Eta askotan euskaldun zaharrak gehanak egiten dugu ez da ze gaizkitze egiten duen. Baina esfortzu bat egin behar dugu eta guk ere lagundu behar diegu euskaldun berriak direnak ikasten ari direnei, nolabait integratuak sentitzen eta benetan libre izaten ze beste hizkuntza bat hitz egiten degunean hankasartzen dugu ederki eta aguantatzen digute nolabait esateko, ezta? Orduan, guk ere gizarte bezala hori egin beharra daukagu eta lan munduan zer esanik ez. Nik pentsatuko beneukan zerbitzu teknologikoena, egia da. Elena, zuk ere esango zenuke behar bada lanbide heziketan erakusten delako ostalaritza eta esan dezuna, baina baita ere zerbitzu teknologikoak, softwarea, hardwarea eta gauza guztiak. Zuk ere jarriko zenuke bertan indarra iruditzen zaizu? Nik uste dut indarra bi ataletan jarri behar dugula. Batean, lan mundua euskaratzen, eta pixkat Finlandiatik jaso ditugun aholkuak eta hortik etorriko liateke, egin dezagun zerbait hobea. Jakin dezagun malgutasunez, baldintzen arabera, edo taldeko lanak egiten, edo bakarkakoak, diru laguntzak ere bideratu izagun modu malguagoan, ez urrunki, agian jende bati ordaindu beharko zaio orduak libratzeko, enpresak eta administrazioak, nik uste dut guzti hori
ondo sakondu eta ondo aztertu behar dugula, baina hori da, pixkat, enpresa pribatuaren barruan nolako lanketa egin behar dugun, ez da? Zentzu horretan iruditzen zait Fontseskoa dela enpresa pribatu barruko lidergoa, zuzendaritza taldeak, arduradunak, zelako garrantzia hartu behar duten, benetan, erabat aldatzen da, edozen enpresetan, zuzendaria euskarari garrantzia ematen dion zuzendari bat ekarri ezkero. Dinamikak aldatzen dira, toki askotan jendeak, batez ere gazteak, ez diot Gipuzkoa inguru honetan, Bilbo handi batean, gazteek ulertzen dute. Gazteak gehienak, salbuespen txiki batzuk enduta, euskaldunduta datoz hezkuntza sistematik. Beraz askotan, erabakimena daukanak egin behar du urratsa eta bultzatu. Modu positibo batean eta batez ere euskarari balioa emanez. Euskaraz egiteak duen balioa aintzat hartuz. Beraz, bata da, enpresa barruko mundu hori, nik uste dut daukagula gure irakasgai pendientoietako bat. Orain arte egin dugu hezkuntzan alegina, administrazioan, traba batzuk tarteko, menos ondo dakizuen moduan, baina aurrera goaz, falta zaigu lan mundua, falta zaigu aisialdiaren munduan, baina gure gaira etorri lan mundua zuzenean enpresetan egin daiteken lana, eta gero hezkuntzan egin behar den lana. Gaurko alde batetik lanbide heziketan. Lanbide heziketan euskararen presentzia oraindik ere oso txikia da, dauzkagun beharrak kontuan izan da. Beraz, hori indartu behar da. Gipuzkoan igual gehiago, zan nahi dut. Nik badin dizuet, Bizkaian eta Bilbo handia inguruan, eta ez dakit Nafarroan nola egongoan, eta lanbide heziketan nahiko atzeratuta gaude euskalduntzari dagokionez. Eta bestela ere, bestelako hezkuntza eta formakuntzetan, lanbiden adibidez, norbaitek lanbidera jo badu, ikustera, ze euskara ikasteko ze eskaintza dagoen, lotxagarria da. Ez dakiz zertarako dauzkagu eskumenak batzutan. Eskumenak dauzkagu gure politika propioak egiteko, eta ez SEPek, Servicio Estatal de Empleok egiten duen politika jarraitzeko. Ez dago euskarazko ikastaroa. Gutxi batzuk daude, klikatzen duzu, hau ez da eskaintzen momentu honetan, hau ez dakiz ez zentrutan behin edo birritan eskaintzen da, hartzen duzu gaztelerako irakaskuntza lanbiden bertan, 11.000 ikastaro, ezaugarrien artean, como lengua para la inclusión en la tierra de acogida, hori ikusten da, estatuak zeri ematen dion garrantzia. Lanbide gure eskumena da. Guk ere gure herriari, gure hizkuntzari eta gure kulturari eman behar diogu garrantzia, lan munduari begira eta ekonomiari begira. Beraz, hor badaukagu olako frente bat, baina epe motzean aldatu beharko genukena, ere ustez. Arantxa, pixka bat, ari gea sektoretaz hitz egiten, leheno zerbitzuak esan dezun bezala oso zabala dela, ez dela bakarrikan zerbitzuak gauza batzutan oinarrituta. Sektore batzutan jarri behar dugu lehentasuna eta beste batzuk mugatu, desazkundea sustatu behar da? Ez da erresa galdera gaurko egunean, eta asmatzeko bola bat beharko genuke kristalesko hietako eta zaukau. Baina jute baldin magea euskara sektoreetan nik esango nuke euskara zerbait transversala izan behar duela, eta beraz guztietan bakoitzari bere egokitzapenarekin eta aztertuta ze behar dauden eta nola egin dezakegu, baino bai denetan jarriko nuke. Eta gero kontutan izan, ikusi du Finlandako ereduan baita ere ez da, askotan tresna teknologikoak ikusten ditugu zerbait arrotza bezala, beste hizkuntza batean etortzen dira orokorrean, baina hor ere oztopo izan ordez, izan daiteke aukera bat, eta horrelako teknologiak erabili hasiera batean hizkuntzara murgiltzeko laguntza bezala. Orduan, egokitzapen horretan eta egin behar ditugun lanketa horietan, zuzendaritza talde bat izan, edo jabe bat izan taberna batekoa eta dituen langileekin zenolako jarrera izan behar duen, ikastaroa zaratago, erraztu ditzagun baita ere tresna horien erabilera egokiak, zebenetan izan daitezke aukera polit bat aurrera egin ahal izateko. Baina nik ez nuke esango sektore batean bai eta beste batzutan ez. Euskaraz izan behar du gure herrian zerbait transversalaz, gure hizkuntza da, eta nolabait momentu honetan 15 horiek, etorri diran 15 horiek, jakin behar dute, maitatzen, eta maila bat gutxienez atxikimendua izaten. Ez dut esango erabat perfecto hitz egiten, baina gutxienez egunon esaten baldin badeu, erantzun bat egunon izatea.
Eta nik uste hori garrantzitsua dela atxikimendu hori eta maitasun hori sustatzeko. Elena, Hego Euskal Herrian 30.000 pertsonak paperak lortuko dituzten, espero dugu berandu bainoren, zer ekarriko dio honi guztiari paperak lortzeak? Ni erregularizazioaren alde nago. Nik uste dut langileak eta pertsonak hemen bizi badira, bizi gaitezen denok eskubide guztiekin. Atzerritik datozen pertsonen kasuan, regularizatua ez egoteak dakarrena da, itzalpeko ekonomian eta itzalpeko bizitzan egotea. Lan baldintzak azkarrak, gero gainerako lan merkatura trasladatzen direnak, zergarik ez ordaintzea, kotizazioak ez ordaintzea, eskubidirek ez izatea, etxe bat erosteko, bizitza antolatzeko, beraz nik uste dut erregularizazioa zentzu horretan berri ona dela. Jendeak, pertsonak, denok eskubideak izan ditzagun. Kopuruekin bai daukat kezkan batzutan, ezta? Ematen du, ez dakizen bat etorriko, ez dakizen bat milaka etorriko direla, eta horrek zelako arazoak sortuko dizkiguten. Bueno, pixka deskeneko datuak begiratuta, egia da, bikoiztuko dela Espainiar estatutik kanpo etorriko den jende kopurua, proiekzioen arabera, baina estatutik datozenak, hau da, hizkuntzari dagokionez, erdaldunak, estatutik datozenak gutxiago izango dira. Beraz, arazoa ez da inbesterako izango. Ez natu alai liburuan, ziadekoko datuak jaso dituzte Garikoitu Ikotxeak eta Iñaki Urrebasuk, eta lehen 2030 begira. Lehen 30 baziren Euskal Herritik kanpokoak, estatukoak gehiago atzerritarrak, estatutik kanpoko atzerritarrak baino, hori izango dira 30. Beraz, gure erronka linguistikoa, enpresan eta ekonomian ez da inbeste aldatuko. Beste gauza bat da, gauzak ondo egin behar ditugu, orain arte ere, hainbat lekutan ez dugu lortu ekonomia euskalduntzea, ez dugu lortu enpresak euskalduntzea eta lan mundua euskalduntzea. Beraz, lana badaukagu. Ez dezagun bideratu lan exigentziak bakarrik estatutik kanpo datozen atzerritarrei. Bertokoi ere gure hizkuntza delako eta definitu behar dugulako eta zaindu behar dugulako. Oso importante iruditzen zait arantzak esaten duena. Hurbiltze emozionala hizkuntzara. Ziurazki batzuk ez dute ikasiko. Gure hizkuntza badakigu ez dela hizkuntza errezenetagoa, badaude hizkuntza errezagoak, ez da errezak, eta segun nondi begiratzen duzun, egia da, baina hemendik, Europako hegoaldean gauden hauek begiratuta, euskara hizkuntza zaila da eta batzuk ez dute ikasiko. Ez ikasteak ez du esan nahi euskararekiko jarrera positibo bat eduki ez dezaketenik. Eta hurbiltze emozionala niretzako oso importantea da. Eta hurbiltze emozionala horrek gainera balio ekonomikoa dauka. Adibidez, bezeroekiko tratuan. Zerbitzuetan, adibidez, edo beste sektoreetan ere, lehenengo hitza euskeraz egiten badizute, hor sortzen den harremana desberdina da. Ez dut askoz gehiagorik eskatuko hasiera baten, ziurazki aurrerago gehiago eskatu beharko dugu, baina gutxienez lehenengo hitza euskeraz, eskerrik asko bat euskeraz. Nolabait adierazi, badakit zure herrian nagoela, badakit hizkuntza hau daukagula, hizkuntza honek merezi du, eta denon artean, hemen biziko, gure bizi proiektuak hemen egingo dugun guztion artean zaindu eta maitatuko dugu. Netzako hori oso importantea da. Eta horiek dira, baliabideen aldetik, administrazioek edo enpresek jarri behar duten baliabideen aldetik oso diru gutxi eta oso denbora gutxi behar dutenak. Exigentzia maila ere txikia delako. Hortik gorakoak gehiago eskatzen dute eta ziurezki egin beharko dugu. Az gaitezen oinarrizkotik, ez? Eta nik zentzu horretan ekonomian bi gauza ikusten ditut, olan balio ekonomikoa auki dezaketenak hizkuntzarekin lotuta eta gure kasuan euskararekin lotuta. Euskal Herrian euskararekiko atxikimendu oso importantea da. Guretzako kulturalki, euskal kultura, euskara guretzako oso importantea dira eta horrek laguntzen gaitu komunitate egiten, talde sentimendua egiten, pertenentzia sentimendua egiten. Kanpotarrek ikusi behar dute benetan balio duela zerbaiterako, bestela gaztelera goitik bera erabat ondo dakien batek egon ez du ikasiko, baina horrek ikusten badu balio funtzionala ere badaukala, horrek animatzen zaitu. Atzerritarrak edo gu, edo norentzako, balio funtzionala daukan zerbaitek animatzen zaitu. Ekonomia nik bi gauz ikusten ditut, alde batetik, bezeroekiko harremana, kasu askotan euskeraz egiteak, esatezu, berriro etorriko naiz jatetxe honetara, edo berriro joango naiz aholkularitza honetara, edo dena delako, euskara zarpatu nautelako, eta beste aldetik, enpresen barruan, eta hori dago igual industrian eta enpresa handiagoetan, lantaldeek daukaten garrantzia eta lantalde sortze eta sendotze horretan
kultur balore batzuk, hizkuntza bat partekatzeak eragin dezaken sendotze funtzio hori, ez? Iruditzen zait, hizkuntzak badaukala balioa, ekonomikoa ere. Noski daukala balio kulturala, emozionala, beste pila bat, baina ekonomikoki ere interesatzen zaigu enpresetan euskal funtzionamendu bat, euskaraz arituko diren langileak, gero eta gehiago izatea, eta guztot badauka hor zentzua guzti horrek. Arantxa, ontaz hitz egiten lan mundu ontaz, jende gehiago erakarri behar da lan mundura? Adibidez erkidegoan langile aktibo gehiagoarekin eta langabezia tasa baxuarekin amaitu du 2025. Nola erakarri sistematik kanpo daudenak? Ez da ari genak esaten, perfil batzuk langabetua, migranteak asko eta asko esaten ari garen, ez da emakumeak direla, azkenak arkaitzek esan dituen datu batzuk ere. Nola egin daiteke adibidez ama direnak laguntzeko? Esan nahi dut, leheno zaurgarritasunaz ari ginen, ez da? Esaten zuen, batzuk ez daukate etxerik, bestek zaurgarritasun egoera oso latzak. Nola egin? Hau txertatzeko, laguntzeko lan munduan, nola? Galdera polita, nik uste dut egoera desberdinak egon daitezkela eta zaurgarritasunaren inguruan arazo asko egon daitezkela. Baina lehendabizikoa izango litzateke nire ustez behintzat, seguru pertsona horiek egon direla edo daudela oraindikan egoera irregular batean. Orduan, regularizazio horiek eta gizartearen parte izateak nolabait legalki uste horrek ere laguntzen dula. Eta gero, seguru nago formakuntzaren ikuspegitikan lana egin behar dela. Ze behar daude, eta berdin zait, izan etxez-etxeko laguntzak adibidez, edo zaintza lekuetan behar diran pertsona horiek. Ze motatako formakuntza behar dute, edo ostalaritzan, ze motatako formakuntza behar dute, eta kasu horretan, euskara ere nola ala txertatzea formakuntza horretan. Eta gero dauzkagu justu beste muturrean, ezta? Oso maila altuko ezagutza behar dutenak. Eta agian ez hainbeste, baina baita ere beharra dagoena nolabait ekartzeko, edo agian beharri gabe interesatzen zaielako aleman bati, finlandiar bati, edo poloniar bati Euskadira etortzea hemen badagoelako industria pare bat oso interesgarria direnak beraien proiektu pertsonala garatzeko. Pertsona horiek erabat desberdinak izan daitezke, ze agian datoz 8-10 urterako eta gero berriro badoaz beste leku batetara. Hoiek bai direla erronka potolo bat, ze hoiek ez daukate momentuan euskara ikasteko beharrikan. Hoiek etortzen dira beste, esango genuke, beste helburu batzuekin, eta hoiek erakartzea baita ere lan bat izango litzateke. Nola ez dan kopuru handia, ez diogu garrantzia handirikan ematen, eta besteen jarri behar dugu. Baina nik uste formakuntza, eta formakuntza horretan, beharrei egokitutako formakuntza horretan, euskera minimo batzuk txertatzea garrantzitsua izango litzatekela. Euskara izan daiteke maila sozialean igotzeko tresna, eta diot maila sozialean igotzeko behar bada interesgarria delako hori etorkinentzat. Ez nuke nahi, ala izateri. Nik uste euskara izan behar dela komunikazio tresna orokorra gure herrian. Badauzkago hizkuntza gehiago, baina gure ondarea zaindu nahi badugu gure harremanak euskaraz izan beharko genituzten naturaltasunez. Ez gora begira promozionatzeko hizkuntza bezala. Alderantziz, nik esango nuke Euskal Herritik kanpo datozenentzako euskara dela balio bat errezago konektatzeko komunitatearekin, izan beharko litzateke. Nik badaukat lagun bat Latinoamerikatik etorritak, esaten du, eta bera ere pixkatolan itxuraz arrazializatua, eta berak edozintokitan esaten duen lehen hitza, egunon denean, horrekin bakarrik desberdin begiratzen diotela. Gure komunitatea zentzu horretan badaukagu olako zerbait, ez? Euskaraz egiten badugu bertokoagotzat hartuko zaitugu. Edo futbol entrenatzailea, kanpoti datorra ez dakin, euskaraz egiten badu, hasierako hitza, egunon, gaurko partiduaz hitz egingo dut, eta gero beste guztia alemaneraz edo espainol, bakoitza den jatorria, beste modu batean begiratzen diogu. Ez da inbeste
gizartean gora egiteko izan behar duela. Gizartean txertatzeko, parte izateko, komunitateko kide izateko izan behar du. Eta hori bai iruditzen zait oso importantea balioan jartzea. Eta erreferenteak behar ditugu. Ez da gauza bera beti erderaz egiten duen futbol entrenatzaile bat, edo kanpotik etorrita ere euskeraz egiten saiatzen dena. Eta horri balioa eman behar zaio. Ez da gauza bera enpresaren banku entitate bateko txostena medioen aurrean aurkezten duena euskeraz egiten duenean edo erdera hutsean egiten duena. Gauza horien ikuste dut herria egiten laguntzen digutena eta oso importantea da balioan jartzea. Horiek dira erreferenteak, horiek dira lidergoak, horiek dira guretzeko importanteak diren elementuak. Ez da gauza bera Basque Culinary Center deitzea edo Euskal Sukaldaritza deitzea. Hizkuntzaren ikuspegitik guk gure hizkuntzari eman behar diogulako balioa. Beraz, lako gauzak egiten dute hizkuntzaren alde beti ere. Eta zentzu horretan, uste dut, hausnarketa egin behar dugula, eta besterik gabe. Hizkuntza zaindu nahi dugu, hizkuntza mantendu nahi dugu mundu globalizatu, komplikatu honetan, izan behar da gure kohesiorako, gizarte kohesiorako tresna, eta gure ondare kultural eta linguistikoa etorkizunean ere defendatzeko tresna. Egin dezagun, hausnarketa hori, eta ikus ezagun zer egin behar dugun. Ni hor ez nago erabat ados. Bestela denbora guztian ados godeta. Nik uste mundu global batean gaudela, hasiera batean esan dugu. Orduan, izen bat eta adibidea berdina erabiliz, ingelesez dagoelako, ez du euskera gutxiago maitatzen edo euskera gutxiago erabiltzen. Nik uste jakin behar degula uztartzen mundu mailan gaudela eta aldi berean gure hizkuntza nun dagoen eta gure hizkuntza nola lantzen deun eta nola lortzen deun jendea kanpotikan etorri eskola horretara eta nola txertatzen deun gizartean. Eta hor bai, ados nagoela Helenarekin, euskarak ez du balio behar sozialki gora igotzeko, baizik eta sozialki txertatzeko hainbat lekuetan, izan futbol talde batean, edo izan guraso elkarte batean, edo izan koroan, berdintzait. Balio behar digu azkenean gizartearen parte izateko, eta euskerak horretarako balio du. Eta omen dago, nik ez dut ondo irakurri oraindikan, baina erreferentzia ikusi dut, azterketa bat omen dago, gu euskaldun bezala, Helenak aipatzen zuena, oso berezi egiten gaituena. Normalean, lehendabiziko hitza norbaitek gure hizkuntzan egiten digunean, ateak irikitzen ditugu. Aldiz, ez badu gure hizkuntzan egiten, pixka bat atzera egiten dugu, eta esperoan gelditzen geha, ez da? Orduan, horrek ere alderantziz hartuta eta arronka bezala eta aukera bezala hartuta, lagundu dezakegu lehen hitz hori euskeraz eginez aurrera egiten. Eta txertatzen benetan datorrena eta gure gizarteko parte ez bere bizitza hemen garatzeko benetan baliabide garrantzitsua izateko. Badugu Finlandiarrek eta hitz denak Finlandiaraz jartzen dituzte. Horretan ez daukaten inongo konplejorik, eta guk daukagun sukaldaritzarekin, zuk ez duzu uste arantza euskal sukaldaritza jarri izan bagenio, arrakasta eukiko zukenik. Zinemaldia euskera esaten dugu, eta arrakasta dauka. Bai, eta Donostia Film Festival baita ere. Film Festival. Festival da, nazioarte maila saltzen dena. FISS da, erabiltzen dena. Bai. Ja, txarto horretan ere. Zinemaldi potente bat bauka guzti, gatik jarri behar dugu hizkuntza, izen bat gainera ulertzen ez dana. Film International SS, FIS, izan daiteke edo zer gauza, oso txarto, adibide txarra jarri dut. Baina izan nahi dut, beste herrialde batzuetan ez daukaten jongo arrazorik zentzu horretan, eta guk produktu honak dauzkagu, erabili ditzakegu, edo euskal hitzak, edo euskaraz eta ingelesez, izan nahi dut zentzu horretan balioan jarri behar dugula gure hizkuntza nazioarteko proiektzioan ere, ez da. Aurrera eginez, Arantxa, esan dugu lehen ere, ari gara pixkat batzutan ikutzena, baina etxe bizitza da, leheno zaurgarritasunez hitz egiten hasi garenean, ez da, etxe bizitza da arazo handia. Kanpo beste herrialde bat zeutatik datozen eta hemen gutantzat, denentzat. Baina,
Jendea erakartzeko eta bertan erratzeko ere, etxe bizitza eskubidea denek izan beharko genuke, noski? Enpresak etxeak eraiki beharko lituzkete garai baten bezala adibidez datu batzuk. Euskadi Irratian entzun genuen 40ko Embalajes Alberdi enpresak 3 langilerentzako etxea duela Logeran, bestalde, adibidez batzuk. Lan eta bizi herrian egitasmoa, Toio Etxelekuk eta iparraldeko beste enpresari batzuen artean sustatutako egitasmoatek 11 langileentzako etxeak eraiki dituzte garai baten bezala eta Beasaingo udalak Olaran Talentu Faktoriaren proiektuaren barruan etxeaz gain hainbat zerbitzu eskainiko dizkie langileei. Horien artean noski euskara kontuan izan da. Badira pausoa, klaro, esatezu etxe bizitza, beti esaten dugu, oinarrizko eskubidea da, eta eskubide bat denak beharkoan pena baino ez dagoena. Ondorioz, zer eskaini dezakegu esparru honetan? Bueno, nik uste adibideak aipatu dituzula, eta joate baldin magera Donostian Talent House bat eta bi baita ere, bueno, alternatibak izan daitezke, hori da irtenbide bakarra? Ez. Baina nolabait lagundu dezaketela iruditzen zait. Ze bestela ekartzen baldin badituzu eta enpresa horietako askok beharrak dituztelako ekartzen baldin badituzte demagun dozen erdi bat langile, 8 langile eta bapatean zu karrera integral batin behar diezue pertsona hoiei. Hoiei eman behar diezue hasierako etxe bizitza, papelak egiten lagundu. Bere familia ekarriko dute edo ez. Aurrakin baldin badatoz eskoletara bideratu behar dituzu. Orduan, hasierako harrera hori instituzionalizatuta ez baldin badago edo nahiko instituzionalizatuta ez badago enpresek laguntzea nei egoki iruditzen zait. Ze benetan ez da etxe bizitza bakarrik, guzti hori behar da, baina pentsa dezagun gu jote baldin magera beste herrialde batera, Txinara jute bagea, Pekinera lanera eta bapatean botatze bagaituzte han, hizkuntza jakin gabe, agian kontratatu gaituenak laguntzen badigu pixka bat, nik uste eta errazten duela gauza. Berriro diot, irtenbide bakarra da, ez, baino hasierako laguntza garrantzitsu bat dela iruditzen zait. Eta Elena, bai, horrekin batera, badira ekimenak langile berrientzako akonpainamendu zerbitzutan hizkuntzaren gaia sustatzen dutenak, esaterako batzenek Hernanin egiten duena, holakoak beharrezkoa dira. Dira oso gauza konkretuak eta orokortu ezin daitezkenak. Zaitzeiten ari gara, 30.000, 50.000, 1.000 langile etorriko zaizkigula Espainiako estatutik kanpora. Ezin dugu termino horietan bakarrik planteatu. Noski, baldin badatu zuzenean enpresa batera, enpresa horrek ekarrita, kasu horretan igual harrera zerbitzua eta etxea topatzearena eta egingarria izan daiteke, beste kasu askotan ez da. Beraz da, formula bat, nire ustez oso kasu gutxitan erabili daitekena. Etxe bizitzaren arazoa handia da, bertokoentzat eta kanpotik etorriko direnentzat. Ez dut uste enpresek eurek nahi dituzten langile horientzako etxeak eginda konponduko denik, iruditzen zait dela lako partxe bat. Zirrikituak batzutan beharrezkoak dira, eta behatu behar dira epe motzeko irtenbideak krisi egoeratan, zenetzako etxe bizitzaren egoera momentu honetan krisi egoera da. Baina, beti kontuan izan da, ez dela konponbide iraunkorra, ez dela konponbide strukturala, eta momentu honetan etxe bizitzaren merkatuak behar duena da, merkatutik gutxiago eta pertsonentzako eskubidetik gehiago. Eta, utzi beharko genuke pixkat, planteamendu hori oso argi, ez? Etxe bizitzak egon behar direla jendearen eskura eta jendearen soldaten mailaren araberako zentzu arrazoizko batzuetan eta gaur egun daukagun espekulazio merkatu hau bukatu behar dela. Eta horrela ere, kanpotik etorriko diren pertsonei eta berton lan egin nahi duten guztiontzako etxe bizitzaren arazoa ere bideratuko da. Bitartean, nik uste dut egiten ari garena alduguna, baina horrek ez du esan nahi partxeak ez direnik. Ondo, mila esker eta orain zabalduko dugu tartea edonork zalantzarik badu edo Elenari eta Arantxari zerbait esan edo galdetu nahi badie. Hemen ere beste bat dago, nahi izan ezkio? Bai, ziola erantzuteko. Bada galderarik?
Pentsatzen nahi nintzen lehen esan dezunean, Agustinak Center esan dek, ez favorez. Ez favorez. Ez favorez. Bada galderarik? Kafe ordu. Bueno, ba listo, ba nik uste txalo handi bat bereieri. Eskerrik asko. Bueno, eta orain horren beste ditzen segida musikak hartuko du orain tokiak, ikusten ditugu hemen gerturatzen direla arbasoak taldekoak, berriro oholtzara gonbidatu ditugu. Eta beste pizan joko dute, Tandonik eta Sebastianek eskaintzeko dutena, entzun ondoren, garrantzitsua hasieran esan dizuegu, mokadutxo bat hartzeko aukera izango dugula. Beraz, hemen atzean dugu, bueno, ezakit aukera izan duzuen eraikina hau ikusteko, Agustina Zentroak ikusteko zoragarria da. Benetan zoragarria da, ikustekoa da, hemen dagoen lan eredua ere hitz egitekoa da. Beraz, aukera izango dugu, orain tartetxo baten mokadutxoa, lehenago. ¿Quién dijo que todo está perdido? Yo vengo a ofrecer mi corazón. Tanta sangre que se llevó el río. Yo vengo a ofrecer mi corazón. No será tan fácil, ya sé qué pasa, no será tan simple como pensaba, como abrir el pecho y sacar el alma, una cuchillada del amor, luna de los pobres siempre abierta. Yo vengo a ofrecer mi corazón como un documento inalterable. Yo vengo a ofrecer mi corazón y uniré las puntas de un mismo lazo y me iré tranquilo, me iré despacio. Te daré todo y me darás algo, algo que me alivie un poco más. Cuando no haya nadie cerca o lejos, yo vengo a ofrecer mi corazón. Cuando los satélites no alcanzan, yo vengo a ofrecer mi corazón. Y hablo de países y de esperanzas. Hablo por la vida, hablo por la nada. Hablo de cambiar esta nuestra casa, de cambiarla por cambiar no más. ¿Quién dijo que todo está perdido? Yo vengo a ofrecer
mi corazón. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Oain bai nabaritzen dela argentinarrak gehala, ezta? Beno, orain esandakoa mokadutxo bat, hemen atzen, orduerdiko tartetxo bat izango dugu, elkarrekin hitz egiteko, eta gustora egoteko, bale? Beraz, orduerdi barru esango dizugu bestela, berriro, sartzuetare. Mila esker.